Gabon pelotazale, Gabon Zaldibartik eta eskerrik asko gaurkoan ere Olazar txapelketarekin bat egiteagatik, gaurkoan ere, astero gertatzen den legez, bi partida benetan interesgarri eskainiko dizkizuegu. Hasteko, Kaiolako partida Ituarte eta Egigurenek jokatuko dutena, eta ondoren, binaka besteak beste, duela bi urteko txapeldunak ikusteko aukera izango dugu, Matak eta Iruretak jokatuko dutelako, Matak gainera, iaz azpitxapeldun izatea lortu zuen. Enrique Agirrebeitia, Gabon! Gabon! Ederra datorrela jaialdia eta esandakoa, duela bi urteko txapeldunak lehian eta hauek gerra emateko gertu egongo dira, ez? Bai, bestipe, Olaetxea eta Lizeagak oso partidu ona jokatu neurriko eliminatorio joan da oso partidu ikusgarrixe da ondo dabiz. Bai, ni pentsatzen dut, Mata eta Irurita, oin urte biko txapeldunek, atakein da, antzera ibiliko di, bai, defensan, hobeto ibiliko diela gorrizek eta gorrizen aldera joango dala pentsatzen dut. Hori, esan, Enrique. Pareja zietza haue, bihar zietza egiten dabena di gorrizek. Hori, gero izango da, alegia, jaialdiko bigarrena, aurrez, Kaiolako ikusteko aukera izango dugu, bi gazte doatsu eta hauek ere, zeresana emango dute Egiguren eta Ituarte jarriko baitira, nor baino norrek gehiago esandakoa, gaur ere ez gara aspertuko eta gusto baduzue, egin bat, gurekin. Jaialdiari hasiera emango dioten bi pilotariak dagoeneko gertu dira, epailearen deia ere jaso dute, gerriko gorriz, Iker Egiguren ariko da, 2003ko pilotaria, 2003an jaiotakoa eta gerriko urdinez, Faben Ituarte, atxondokoa, hau 2004koa da, hortxe paseilloa egiteko gertu, eta partida benetan interesgarria dator, Enrique, batetik Iker Egiguren, Julen Egiguren profesionalaren, anaia, azpeitiarra, eta hor, bistan da, tradizioa dagoela, Azpeitian, pilota tradizio handia dago, eta Egiguren, familian ere bai, eta Ituarte ere, zeresana ematen ari den pilotaria da. Ba, Ituartek, temporada bat oso ona du, eta ikusti bino ez da, Bizkaien, bake txapelketa irabazi ban, da hemen be aurrerako partidu oso ondo jokatu ban. Da ber, gaur, ni pentsat, kontra apur bat, gogortzu dekola, bai, partidu gogorra ingo dala pentsat. Da, erazuen bisek ibiltzen dio ondo. Ituarte, tantu egiten asko, jugada asko egiten dugu. Beraz, aspertu ez gara aspertuko gaurkoan. Ez, aspertu ez. Da Egigurenek, ni pentsat Egigurenek, guena gehiago ingo zala, eta hortik, besti galtzen jun tantu be, lehonak apuntatu. Hortxe, beroketa ariketak egiten, bi pilotariak, lehen sakea, zozketak, Leon Castilloak horrelaxe erabaki duelako, txapak, horrelaxe erakutsi digulako, bizkaitarraren aldeko izango da, Faben, Ituartek, izango du lehen sakea egiteko ardura, eta dagoeneko gustoko pilota aukeratu ostean, errestoan, Iker, Egiguren pilota eman dio Fabeni, eta hau sakea egiteko gertu hortxe. Faben, Ituarte abai hartu eta lehen tantoaren, bila ezker paretetik ondo atera zaio Egigureni, ezkerrarekin, errestoan ondo, orain ezker sotamanoz entregatu egin du, hor efektuarekin jokatzen ahalegindu da, baina ez dio gozo handirik egin pilotari, ezkerrez Egiguren, pilotaka da ona orain, bostetik, Ituarte, eskuina sartuko da Egiguren, ezkerra izan arren, hortxe da indarrean, Ituarte behartuz, dominatzera pasatzeko aukera Egigurenek, momentuz, botera jokatzen, bi pilotariak, aire sartuko da orain Egiguren, erdi-erdiko ezker gantxoa orain behartuta, baina ondo moldatu da Egiguren, Faben, Ituarte dominatzen, behartuta Egiguren, ea zer egiten duen boleaz, indarrean, jokatu du, behartu egin du Egiguren, honek altxatu, Fabenek nahi duen egiteko aukera, bi erdian ezkerrez deja da egiten, ahalegindu da, dejarra azkarra izan da, ondo botatakoa, baina txapa jo du horrenbestez, lehen tantoa gorri bat eta huts, Enrique. Bai, bai, tantua oso ondo botata onda, bai, suerte txarra eduki da, txapa urte dutza eta bai, tantu gogorran, je, lehenengo tantu izateko, Bai. tantu ona jokatu da. Landutakoa izan da, bi pilotariek izan dute dominatzeko aukera, eta orain arte, botera gehiago, airez baino. Bai, orain arte da botera gehiago, bai, airez sartuko dira. Iker Egiguren, Julen Egiguren profesionalaren, semea, anaia, barkatu. Eskuina, nagusia, profesionaletan ari dena, Kaiolan promozio mailan azpitxapeldun izan berri, eta gaztea berriz ezkerra. Hortxe da, sakean Egiguren, ezkerrez Ituarte, Egiguren pilotaren bila, hirugarren kuadroan ezker gantxoa, bizi, jaso Ituartek, baina entregatu, eskuina sartuko da Egiguren, dejada zabalean, ez da ondo botatakoa izan, orain ezkerre gantxoa zabalera, dejada kontraerasoan Ituartek, eta nola engainatu duen hor, ez du behar den moduan gurutzatu Egigurenek, pare bat aukera izan ditu, baina ez ditu aprobetxatu, eta gero zabaletik dejada Ituartek, dejada ona, neurtua, polita izan da, bana markagailuan. Bai, llegan engainau jo, apur bat Egiguren zez, lehenengo pausuin ja gahatu moduen eta gero atzera eta ez dago ondo ikusi peloti ez dut irri ondo. Ituarten aldetik ondo ine, adi. Bueno, ba, hortxe, banakoa, momentuz, bi tanto polit ikusi dugu, ia ba, zer eskaintzen digun neurketak, baina hasiera polita izan du, hortxe da, Ituarte sakea egiteko gertu Atxondoko gaztea. Bai hartu, eta eskuinez ezker paretaren bila, arrestoan Egiguren, hiruan ezkerrez jarriko da Ituarte, Egigurenek ere ezkerrez, txokoan utzi du orain Ituartek entregatu egin du, Egigurenek ere ez dio ba gauza handirik egin pilotari, orain zabaletik Faben, ezkerrez jaso Egigurenek, boleaz bi pareta Fabenek, zabaletik indarrean eskuinez bikain Egigurenek, botela azterrean jo behar izan du pilota behartuta Ituartek ezin jaso 2-1 Egigurenen alde. Bai, bai, oinguen be tantu, ondo joka dute, azkenengo pelotan, klar, atropellau egin jaute, botelazterrin joten jun da, bai ez da Bai, eta Egiguren berez ezkerra da, baina eskuinarekin ere bizi ematen dio, honi behartu egin behar zaio, eskuinera, bestela honek, eman egiten dio eskuinarekin ere. Bai, bai, eskumiak, ezkertik izen arren eskumiak, pelotan egiten. Bueno, ba, hortxe da, Egiguren sakea egiteko gertu. Ah, bai, hartu du. Gaur egungo ezkerrek urtetik urtera, gero eta eskubi hobea dute, ez da sasoi bateko ezkerren moduan, orain, ederra, sakerrestuan nola joan den kantxaren, erdian Egiguren pilotaren bila ezker gantxoan neurtua txapagainekoa ezin ezer egin Ituartek, 3-1 tanto bikaina jokatu du Egigurenek. Hola egin ezkero, zaila da errepetia. Hola joan den, lehenengo sake ona eta gero bi terdian kantxaren erdian. Ez zen erreza, horrek kantxaren erdian egiten diren errematek ez direlako samurrak izaten, baina Ba, ez da, leku larra egiten zabali, baina ondo uste dut. 3-1. Egiguren aurretik. Hor da Iker. Sakea luze, Fabenek ezkerrez errestoan. Botera jarriko da eskuinez Egiguren. Faben, bostetik, txokoan moztu, eskuinez Egiguren, Faben erasora pasatzeko aukera, ezkerrez indarrean, barruan da, baina ondo moldatu da defentsan, Egiguren, beste bi pareta, bere eskuinaren bila eta nola atera den pilota, botera jarri da Ituarte, baina hala ere ezkerrez sekulako bi pareta legezarrekoa, baina botea eman duenean sekulako abaia hartu du eta igerri bai, igerri egin dio Egigurenek, baina ezin izan du eskua sartu, ze sekulako abiaduran atera da pilota. Sekulako abiaduran de indarra handia, ze lehenengo ebe bai, lehenengo ondo jo dau, bigarrenien ezkerreko ruman, pikau ere hitza peloti jait, oso zaila errapeta. Gero behien, boti nien be, tietu ingo baino zabala eta indartsu jota. Bai, bai, eta lautik egindakoa izan da, ez, Bai, bai. ez aurretik egindakoa, ez, lautik, botatakoa izan da, eta bizi atera zaio pilota eskutik, Faben Ituarteri. 2-3, oraindik ere Egiguren aurretik. Hortxe da Ituarte, sakea egin du, sakea da, ezkerrez ondo Egiguren, botera jarriko da Ituarte hiru eta erdian, txokoan deja da, atera egin zaio, jaso egin du Egigurenek, defentsan ondo, ezker gantxoa indarrarekin, Ituartek aukera ona zuen, ba, baina ez du behar den moduan, gurutzatu, zuzen zuzenean, kontrakantxara, 4-2. Bai, goretik, jo behin jaut, prisa kagaibil dape tantu egiteko, da ez dugu ondo sartu. Indarrean ikusi dugu hor, Faben, eta ez du asmatu, ez du behar den moduan gurutzatu. Eta azkenerako Azken, Egiguren, zabalien onda egon eta ondo jo ezik entrega izan, Zain egoten da, zain egoten da Bai. Egiguren. Badaki zer bilatuko dion aurkariak eta hantxe egoten da, zabalean zain. Hortxe da, sakean Egiguren, sake ona da, ezkerrez ondo Faben, Egiguren pilotaren bila, ezker gantxoa bizi, ezin jaso. Akaso ez da izan, erabat guztiz, gurutzatutakoa, baina indar handiarekin, egindako errematea izan da, eta Eta defentsan ba, lanak itu arte, azkenerako 5-2, Egigurenen beste tantu bat. Bai, Saki errez daute horraino juteko eta lanak itu arte bai. Bueno, ba, momentuz, Azpeitiarra ondo jokatzen. Bai, Azpeitiarra ondo, ba, besti bai, eh? Bai. Ituarte ondo jokatzen dabil, eh? Batzuk urte falta, bai, claro, behorren joku da. Hori da. Asko arriskatan dut, ondo urten ezkero, ba, sustu emoten ditu. Bai, eta norberan jokoari sekula ez zaio uko egin behar. Hor da, arrastoan ondo Ituarte, botera jarriko da Egiguren, pilotakada ona, aurkaria behartuz. Ituarte ezkerrez, Egigurenek zer, zabalean, bikain, kantxaren erdian, botera jarri da, baina ezker paretean, preso zegoen, Ituarte eta nola gurutzatu duen, tanto bikaina 6-2. Ba, oso ondo egin du, besokakuen txak zabalera. Ez da erraza, Ez da erraza, zarra esaten dugu, orain, bueno, baina askori ikusten diegu eta badirudi erraza dela, baina hori egitea zaila da, nekeza da. Askori ikusten diegu eta ona di nahi. Hori da, Ja, oso ona di nahi. Telebistan agertzen direnei, ez da? Bai, jentik pentsan du halantxe dala, bai, horrek oso egitea Oso zaila da. Ez da erraza. Sakea Egigurenek, errestoan, Ituarte eskuinez, Egiguren pilotaren arrau ere, sake errestoan, oraingoan txokoan uztea erabaki du, dejada bizia, motza, eta ez dio denborarik eman, Ituarteri iristeko. 7-2, aitzakiarik gabeko hasiera Iker Egigurenek partidari. Bai, eta da partidua zulo handia jaitza, eh? Aitaren batean, gainera. Boste tantun, aldi hartzi holan, lehenengotan asko da. Ba, Egiguren baten kontra. Ze hori Eta ondo jokatuta, eh? Bai, beroi da, seguru eta Ituarte balitze, ba, bueno, honek egiten ditu abixarak onak eta gero, ba, Danetik egiten du, ezta? Danetik egiten du, bai, bai. Egiguren segurutxoa da. Egiguren seguru da. Hortxe da ba, Iker Egiguren sakea egiteko gertu. Ezkerrez, Ituartek eraman, Egiguren botera, bi terdian, luze jokatu du, lauan, Fabenek pilota zabaleratu orain, boleaz bi pareta efektuarekin berriz Egigurenek eskuinarekin, sekulako bi pareta efektuarekin, txalo zaparra da. Harmailatik 8-2, a ze tantoa jokatu duen Egigurenek, a ze partida hasiera egiten ari den Iker Egiguren 8-2 aurreratu da, baina dena ari da ondo egiten. Ondo, oin horma bizek oso ondo ditu. Bai, eskuinez hormabia, aurrez, ezkerrez txokoan hilda utzi du, ezker, gantxoa gurutzatzerakoan ere asmatzen ari da, ondo jokatzen ari da, Enrique. Bai, ondo jokatzen ari da. Eta beti da pozgarria, ez, pilotari bat ondo jokatzen ari denean, ze beste batzutan gertatzen da, ba, akaso aurkariaren opariak eta baliatzen dituztela, baina gaurkoan meritua beria da. Bai, gaur meritu beri da. Bera da, ondo jokatzen da. Ituarte pe tantu onak ditu batzuk, bai, claro, ezin ja. Hara, eta botillero, anaia. Anaia, Julen hortxe, promozio mailako azpitxapelduna, joan den, larunbatean Labriten, txapelketa bikaina jokatu arren, ezin Iker Salaberria mendean hartu, baina berriz ere Morales gainezka, sasoi txarra pasatu ostean, eta indarra hartuta, eta oraindik ere 22 urterekin bide luzea egiteko moduan, ez? Bai. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu, Iker Egiguren, anaietan gazteena, partida hasiera bikaina egiten ari da, hortxe da, bai hartu, ezkerrez pilota luze, errestoan Ituarte, erresto ona, benetan ona, behartu egin du, ia seira ekarri du Egiguren, Ituarte orain, behartu aurkaria zabalean, jaso egin du, eta ondo gainera, kendu ere bai, Egigurenek, luze jokatu du Egigurenek, ezin, ezker paretan sartu egin zaio, efektua eman dio bere pilotakadari Egigurenek, ezker paretan sartu egin zaio, ezin, jaso Ituartek 9-2. Ez joteko sasoin, hormara kuntxako eta gehitxo intxein balotza hau ba, urtengo zan, bai, urte eta gazti beste egitea. Bai, hor duda egin du edo itxaron edo sartu eta azkenean, sartzea erabaki du eta Saso txarri sartu Bai, da. ezker paretean, pega-pega eginda zegoen eta ezin ba, azkenean, Ituartek, jaso 9-2. Iker Egiguren, nagusi momentuz Olazar txapelketako partida honetan. Sake luzea, ezkerrez Ituarte botera jarriko da Egiguren. Bostetik eskuinarekin, ezker paretaren bila. Ederra, Faben, ederra, lauterdian jarri da, Lauterdiko ezkerrez. bostien edukitu hankak. Eta nola zabaldu duen indarrarekin txapa gainekoa, ederra izan da tantoa, eh? Ba, ederra tantoa, hola guk egiten badaki. Eta zuzen zuzena saskira. Bai, ez da kasualidade hori, hor egiten badaki. Hori gauza handia da. Bai, hor ere ez zen erraza, hori da. Ezkerranka, bosteko marra zapaltzen zuen, eta hala ere nola zabaldu duen, aukerarik ere ez dio eman aurkariari, 3 eta 9. Oraindik ere abantaila polita dauka Egigurenek, baina neurketa hasi baino ez da egin. Hor da, sakean, Faben, sakea da, gestuan ondo Egiguren, Fabenek ezkerrez pilota zabaleratu, etengabe, Egiguren zabala eskuina bilatzen ari da Ituarte. Orain ere bi pareta, Igerri egin dio Egigurenek, gero luze txokoan, Fabenek, altuera eman, bere buruari denbora eman, gura zion Egigurenek, baina ezkerrez ihes egin dio pilotak, kontrakantxara 4 eta 9. 4 eta 9. Bai, lartxo altza dut, pasetiarren ganetik apur bat, altza dut gora eta gero kanpora. Hemen, kontua izaten da norberaren doainak, aprobetxatu eta aurkariaren gabezietan, indarra egin eta horixe ahalegintzen ari da Faben, ez? Etengabe eskuinera jokatzen, ari zaio Egigureni. Bai, izutzen di bat, ez da lehenengo partidu izango. Hor da, Faben sakean, ezkerrez ondo Egiguren, pilotaren bila Faben, ezker gantxoa zabaletik Egigurenek, pilota atzeratu eta luze, luzegi, lau eta erdian, pasa, luzegi 5 eta 9. Nahiko arrisku du, eh? Hori pelota irizti, eh? Justo, izetan pasa. Begi ona izan du, begi ona izan du. Hor, bai, pilota atzeratzen ahalegindu da, goiko losa baliatuz, Faben, behartzen ahalegindu da Iker, baina bere ahalegina luzegi, 4 eta hutseko, takada egin du Ituartek eta lau tantora gerturatu da, 5 eta 9 hortxe da beste sake bat, Atxondokoak, ezkerrez ezin, ezker paretetik bizi atera da pilota, 6 eta 9 sakez egiten duen lehena, Enrique. Bai, bueno, egiten duena, eruteko ez dugu eduki ezer, ez, nik esango nuke ez dabela sartu Egigurenek, ez dugu eskun ondo sartu. Bueno, eta zuzen zuzenean, aukera, anaiaren gomendioak entzun, eta batez ere aurkarien erritmoa moztera. Partida apur bat aldatu egin da, bueno, buruz burukoetan askotan esaten du sakearen jabe denak, bere pilotarekin eta sakearekin, takadak egiteko aukera izaten du, eta bakoitzak bere pilotarekin, momentu aprobetxatu du. Bai, beren pelotarekin saki izaten da bentaja handiago, saki egiten du, ba. Pentsa, bana egon da neurketa, gero 8 eta 2 aurreratu da Iker Egiguren, 9 eta 3, 9 eta 6 orain, 6 eta 9. Oraindik ere, hiru tantoko errenta du azpeitiarrak, baina gerturatu egin zaio Atxondoko gaztea. Reyes Azkoitia, astero legez, bere eserlekuan. Quieto. Miguel Etxaniz hortxe dago. Bueno, denok gaude, Enrique, denok etorri gara gaur ere. Gehitxu denok hemen gaude. Sakea Fabenek, ezkerrez, jaso Egigurenek, pilotaren bila Faben, nahi duena egiteko aukera, txokoan luze, jokatzen ahalegindu da, apur bat atera egin zaio bere ahalegina, eta horrek denbora eman dio Egigurenik, gero eskuinarekin, bi paretan berriz ere efektuarekin nola egiten duen jokaldi hori, Bai, oso ondo egin du, eta ez, igerri hotza, bai, berandutxo, eta gero zein harrapa. Bigarren aldiz hortxe, efektua baliatuz, nola egiten duen, jokaldia, eta bikain, amaitu du, ez du behar den moduan gurutzatu. Eta gero besti berandutxo urten. Reflejutan bizkorra ez da ibili. Ez, ez, akaso ez zuen esperoko, edo beste zerbait esperoko zuen, edo kontua da ez duela erreakzionatu eta gero garesti ordaindu duela. 10 eta 6. Aurretik Iker Egiguren. Hor da azpeitiarra. Sakea, ezkerrez, luze, luzegi, luzegi. Beraz, bigarren sake bat egin beharko du. Apur bat, beti gora sake hau egiten dut, eta, claro, beti gora apur bat sake hau ezkero, pasa iti erreza. Hori da. Bueno, bai, bigarren aukeran, zein erabaki hartzen duen. Egigurenek tantoko errenta dauka. Errenta polita da, baina ez da erabakigarria. Ez, erabakigarria, pentsatu ez. Sake egin du, barruan. Arrastoan Ituarte, eskuinez bi pareta, beste bat nola aprobetxatzen duen kantxaren erdi-erdia hartu, eta aukera duenean eskuina bikain sartzen du, efektuarekin bi pareta, eta behin bote eman ostean ez dago zereginik, 11-5. 11-6, barkatu. 11-6. Bueno. Bitxe da, asko arriesgar eh? Baina, egin gurenoko hobeto ustotza. Egin jugada batzuk inarren harrapau ditutzaz da, Ituartek harrapau ditu. Bueno, hortxe da, sakea egin du Egigurenek, sakea da 12-6. Bueno, berriz ere sei tantoko aldea, Enrique. Sei tantoko alde berriz ere. Eta egingo du beste takadatxun bat onino, Ituarteko. Zer falta zaio Ituarteri neurketan sartzeko? Zertan usten duzu ari dela kale egiten? Niretzako ibilten berandutxoa arranketan daute, pelotei harrapetan dabil, txartu. Hor da Iker, sakea egiteko gertu, erdi-erdiko sakea eskuinez, Ituarte, botera jarriko da Egiguren, ezkerrez indarrean, Ituartek zabalean zuloa dauka, ez du behar den moduan gurutzatu, bi pareta beste bat efektuarekin iritsi egin da oraingoan bai Ituarte, eta nola egin duen eskuinez pilota ezker pareterantz, bidali, hor bere burua lurrera bota eta Egiguren ahalegindu da, baina ezin eraman oraingoan bai, igerri dio, eta tantoa egitea lortu du Fabenek. Da, Egigurenek, gauza gatza egin jau, ez? Pelotei hormada doiela, salto egin, atzika da, hormada heldu baino lehen joti ez da, eta izen erraza. Ez, ez. Itxein balotza hormi joten, iul hormi jota bera jauziko zan, baina urtengo zan segurua. Hala, Azkenean, arriskatu egin du eta arriskatu egin du, ez du harrapau. Ez da, ez du. Bere leku. 7-12. Ituarte sakera, sakea da, behetik egindakoa, jaso Egigurenek bi paretan entregatu ze Fabenek eskuinez pilota atzeratu, bikain nola gurutzatu duen, egia da, errestoan, hortxe justu-justukoa izan dela, horiek, gatxak izaten dira, zailak izaten dira, hurrengo pilotak da jo behar duenarentzat, eta ia tantoa egitetik, bere burua saltzera pasada Ituarte, eta gero eskuinez pilota bikain gurutzatu du Egigurenek, ezin ezer egin, Ituartek, 13-7. Horri irteako bentaji gehiago dana Egigureni, defentsan bera da gehiago. Ez du sorte handirik izan hor, eh? Horre txapa gainekoak gaizto jartzen dira, gainera efektuarekin ateratzen dira eta Atakeen Ituarte ondo dabil, bai, defentsan, gehiago kostatzen zaio. Gehiago kostatzen zaio beste bi. Bueno, hortxe da, Iker Eguiguren, sake egiteko gertu luzea da. Ezkerrez, Ituarte, Egigurenek ezker gantxoa, bikaina, bikaina, nola joan den pilotaren bila, eta oraingoan bai, gurutzatu du, angelu aproposa eman dio bere pilotakadari, 14-7, ederra tantoa, Enrique. Bai, bai, oin duen ederra tantoa. Ondo jokatzen ari da. Bai, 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 Egiguren ondo. Ezkerre, sakarrez da holan, junde ezkerre ondo zabalduz gero, minen egiten. Bueno, hortxe, sake egiteko gertu. Iker Egiguren. Ezker paretaren bila, Fabenek ezkerrez, ondo errestoan, bolea jarriko da Egiguren, botera Ituarte, Egiguren pilotaren bila, txokoan entregatu egin du efektuarekin. Nik entregatu egin duela esan du, baina efektuarekin sartu egin da, eta gaizto jarri dio Horman. Efektu handiaz, eh? Bai. Intentzioarekin egindako jokaldia izan da, Ezkerreko hormatik metro bat inguru jo dut, atza Horman junda efektuaz da, efektua ondo emon da. Hori da, ez da horre defentsako jokaldia izan, baizik eta erasorako jokaldia izan da. Apur bat behartuta sartu da, baina gero efektua eman dio eta Emon imizako hala nahi dien, behartuta sartuta efektua. Bai, horre teknika ona duela erakutsi du Egigurenek. 15-7. Azpeitian ere ez da ba, pilotari falta, eh? Oin ez, oin urte batzuk, esate den, zaila zala, Azpeitizen pelota ez urtetik, bai, Lehen, Azkoitizen urtetan, da Azpeitizen, Bai, hori da. da oin al revés, oin Azpeitizen bai, Azkoitizen ez. Hori da, alderditarrak eta Egigurentarrak eta, bueno, hortxe, gerra ematen. Herriartekoan ere protagonista, urte askoan. Garra Faben oraingoan bai, ezkerrez pilota zabaleratu egin du, Egiguren, behartu eta tanto ona jokatuta zortzigarrena lortu du bizkaitarrak. Zabaldu eta luzetu ganera, bai, atzera. Behartu egin du aurkaria. Bai. Bai, ondo jokatutakoa izan da. Orain bai asmatu egin du, Aulkitxora dator, Botilloaren aginduak jaso, atseden apur bat hartu, eta Egiguren ere bai, atseden hartzera. 8:15, oraindik partida dago, Enrique. Bai, egon leike, edo ez dakigu zelan segituko dauen. Hemendik aurrera asmatu egin beharko du, Fabenek. Bai, Fabenek pasartetan badu lehengo moduko beste 4-5 tantuko takajadatxo bat, ba, bueno, altza hurratuko da eta esperantza emango du. A ber zelan reakzionetan dauen. Bueno, ba, bi pilotariak, euren botilleroen aginduak jasoz, bien bitartean, ba, astero gertatzen den moduan, Harmailetan, giro polita. Jente asko ikusten Bai, jente asko, bai. Hori da, eta jardunaldiak aurrera egin ahala, ba, orduan eta jente gehiago. Jente gehiago. Ez dago dudarik hor. Ostegun gabe batean gabeko hamarrak izeteko. Bai, eta ja negu giroan gaude. Bai, hor danok ikusi jen, nahiko. Bai, baina plan ederra. Gaur, Enrique, pintxopote apur bat egin, da gero frontoira. Hori baino, ke, plan hobea horiek egun baterako, Horixe. ez dago. Ez dago, Ez dago. Bueno, hortxe da, Ituarte sakea egiteko gertu. Sakea ona da, sei terditik ezin ona da, baina ondo atera zaio Egigureni, akaso eusteko modukoa zen, Bai, baina eusteko moduko zen, bai, eskuna sartu iako eta eskun atzi jotza eta bere urtetza. Bai. Bueno, hortxe bederatzigarrena, Ituartek. 9:15. Bai, beste tantu bat edo bi egiten botzaz, partidu sartuta atzera. Bai. Asmatu egin behar, baina asmatzen baldin badu, aukera izango du. Asmatu leke, eh? Honek asmatu leke. Hor da Faben, sake luzea da, ezkerrez Egigurenek, pilotaren bila Faben airez, ezker gantxoa, erdi erdikoa ez du asmatu, ezkerrez luze Egigurenek, ezker gantxoa orain bai indarrean, Fabenek ondo defentsan Egiguren, bote boleaz, Faben, gero pilotaren bila joan da hor bi erdian, txokoan uzten ahalegindu da, baina ez du asmatu, 16:09. Ez da sartuko behin pelotek. Oin intentzio ona izen da, txokun ondo itxi balu defentuaz, ba, tantu polite bai, ja. Bai, aukera izan du, baina ez du asmatu, ez du asmatu. Ez da asko asmatzen ari gaurkoan, eh? Ez que kontradixu gehiago da nin asko asmatzi, zaila Zaila da, egiten da. Bai, hori ere gertatzen da, bai. Ez dago hemen, sekreturik, eh? Ez dago milagrorik egiterik, eh? Ez, hemen ez dago, milagrorik. Nobera aixin aldera dabilenien, ondo. Bai, beste aldera jartzen danien. Bai, apur bat behartuta egon ezkero, eh? Bai. Lanak. Iker Egiguren. Luze jokatu du ezkerrez, Faben, ezker gantxoa Egigurenek, Faben, behartu, honek eskuinez ondo bildu du, botera jarri da Egiguren, pilota atzeratu, Fabenek ezker gantxoa, zabaletik Egigurenek efektuarekin, behin eta berriz efektuaren bila, baina oraingoan ondo Faben, ezkerrez, botera, boleaz, txokoan, bikaina, bikaina Ituarteren tantoa, eh? Pelota ederra, bolea ederra jo, hain monda eta txoko txoko. Indarrean, bai, hori lehenengo behartu egin du aurkaria, zabalera bikain, botera jarrita eta gero aukera izan duenean, bigarren kuadroan, pilota txikitzeko aukera izan du, hortxe ikusi dugu nola behartu duen Iker Egiguren, honek, eramatearekin nahikoa lan izan du, ondo defentsa, baina gero aukerakoa zuen, Fabenek eta Goiti bere indarra emanez, 10. tanto egin du, 10:16. 10:16, be, bastante hueco niño, bai, bueno, takadatxo bat inoizko hiru lau tantuko atza partidun sartzeko modu. Eta Egigurenek ia beti, pilotakada guztietan beti efektuak eta erabiltzen ditu, beti nahasten ahalegintzen da, eh? Bai, ere nitxo, zahar, utz, on, utz. Bizi mugitzen da asko pelotia. Sakea da, ezkerrez Egiguren arrastoan, ondo, Fabenek nahi duen egiteko aukera, txokoan luze jokatzea erabaki du, bote lasterrean bikain Egiguren, orain botera jarriko da, txokoan ezkerrez, mozten ahalegindu da asmoa, bai zen ona, ondo botatakoa izan da, baina txapa jo du, 17:10. Arriskatu egin behar eta arriskatzen denean, ba, horrelako gauza gertatzen dira. Arriskatu egin behar tantu egiten da nien, eta arriskatzen den nien, hola gauza eta hola gauza gauza ba, ez da. Ondo jokatu du, ezin zaio ezer esan, baina Ondo bototan da, txarto urtotza, ba, txarto urtotza, bai, ez da izen, txarto jokatiko pelotia. Hori da. Bueno, ba, 17:10, zazpitantuko errenta erosoa dauka Iker Egigurenek. Eta bai hartu, eta hor doa pilotaren bila. Luze jokatu du, ondo arrastoan, Faben, botera jarriko da. Iker Zabalera indarrez, ondo bildu du, eta atzeratu gainera Fabenek, ezkerrez orain txokoan luze Egigurenek. Botera orain bi pilotariak, lege zaharrean, txokoan utzi du Fabenek, igerri egin dio Egigurenek, efektuarekin txokora azpeitiarrak, orain bi pare eta sotamanoz, baina bere ahalegina beheko koltxoira 11 eta 17. Bai, intentzio ona eta tantu ona zan, eh? Buena izen badutze, tantu eleganti, eh? Sotamanoz holan, hartute efektua sorma, joti, bai, txapioan ondota. Bai, hirugarren kuadroan, kantxaren erdian, aukera zuen, ezker paretan zegoelako Faben, eta eskuinez, efektuarekin bi pareta egiten ahalegindu da. Orain arte denak asmatu ditu, bi paretak efektuarekin, botera izan dira, baina orain sotamanoz, ezin, Iker Egigurenek tanto egin. 11 eta 17. Aukerak amaitzen ari zaizkio, Fabeni, aprobetxatu egin behar du. Partida aurrera doa, Enrique. Bai, ja, 17, ja, 11, a ber. Hor da, sakera, Faben Ituarte, atxondokoa. Sake ona. Bai, errestoan, Errestu, ondo, bai, eh. bikain, Egiguren botera jarriko da Faben. Indarrean, baina gurutzatu gabe bi pareta efektuarekin bikaina berriz ere eskuinarekin. Laugarren bi pareta efektuarekin, Egigurenek eta benetan ondo menperatzen duen jokaldia da, ze lau tanto egin ditu eta esandakoa indarra ematen dio eskuinarekin eta behin eta berriz ezustean harrapatzen du aurkaria, egia da, Fabenek ere ez duela nahikoa gurutzatzen eta horrek aukera ematen diola Egigureni. Bai, aukerako peloti hartzen da benien, Ez du barkatzen. Ez du barkatzen. 18 eta 11. Bueno, pilota aldaketa. Zein aukera egin duen esan dio Egigurenek, Ituarteri. Eta berriz ere, tantoa jokatzeko gertu, bi pilotari gazteak. Oraindik, 20 urte bete barik, eta zein bestea. Batak, hemeretzi, beste hemezortzi. Zortzi. Sasoi ederra. Bai, ikaragarria. Nahiko genuke geuk ere hori, baina Enrique pasau zen da aurrera egin behar. Hor da errestoan bikain, Faben, botera jarriko da Eguiguren, txokoan luze. Ez dakit zer egiten ahalegindu dan, Horma horma ezkerrarekin, ez? Bai. Oso behartuta, 19 eta 11. Ondo urten ba lotza, ba, bueno, preso hartzen ezin dugu barruen da. Partida hasieran asmatu du, antzeko jokaldi batean, baina oraingoan ez du asmatu. 19 eta 11, ez dakit panik, Faben Ituarte amore ematen ez arte den hasi. Amorez, arrezgau ikusten da, ikusi dugu, ba, ezin jabela eta ba, arrizgau urtetan motza, ba, bale, eta ez motza, ba, kale. Hori da. Baina ahalegindu barik ez da geratuko, ez da? Ez. Hor da, sakea, Egigurenek, ezkerrez, ondo Fabenek, ezker gantxoa Egigurenek, zabaletik, Faben botera jarriko da Eguiguren, pilota ezker paretean luze, orain kantxaren erdi-erdian, bi pareta, arra, berriz ere preso harrapatuta txokoan, Faben, ezkerrez, bi pareta, zuloa ikusten du errez gaurkoan Egigurenek, eta oraingoan ere bikain amaitu du, 20 eta 11, hortxe ikusten dugu errepikapena, nola kantxaren erditik, bi pareta egin dion, eta Ikusi bakarrik ez. Aprobetxatu. Asmatu egiten, asmatzen ari da. Bai, asmatzen Partida ari da. benetan borobila jokatzen ari da. Aitzakiarik gabekoa. Aitzakiarik gabekoa. Bueno, 21, ari da irabazten. Iker Egiguren bi tanto baino ez. Neurketa irabazteko hortxe da sakea. Ituartek ezkerrez erantzun, pilotaren bila Eguiguren, ezker gantxoa indarrean, zabaletik jaso Fabenek txokoan deja da Egigurenek, entregatu egin du bi pareta, indarrean, kanpora, horre aukera ona zuen ba, kontrarasoan Fabenek tanto amaitzeko. Ondo jota da, bai, Iker Lartxo, zabaltxo baino, edo beratxoatik edo. Behartuta zaude, markagailuak eragiten duen beharra da. Bai. Eta horrelakoetan, ba. Arrizketan ez badu ezin tanto egin. Ja, arrizketan badau eta txarto urten, ba, ez da zer egin. Eta beste egoera batean, erraz amaituko zuena, ba, behartuta zaudenean, ba, ez da ateratzen. Ez da ateratzen. 21 eta 11, azken tan zakia egiteko gertu. Iker Egiguren, azpeitiar gaztea. Partida bikaina jokatuta, 22ra bidean. Sakea egin du Egigurenek, ezkerrez, Faben Ituarte, luze jokatu du. Botera jarriko da Eguiguren, bi paretaren bila, Zabaletik moztu Faben Ituartek, jaso Egigurenek, aukera txokoan luze jokatu du Fabenek. Beste aukera bat, boleaz behartuta, jaso egin du Egigurenek tanto amaitzeko aukera dauka, hortxe da luze txokoan, efektuarekin ezin eraman Faben Ituartek eta azkenerako garaipen argia lortu du Iker Egigurenek 31 minutuko neurketan 22-11 irabazi dio Faben Ituarteri, bana egon da markagailua, partidako berdinketa bakarra Enrique, gerora 7-1, 9-2, 9-6ra gerturatu da Ituarte, baina gerora 13-7, 16-9 eta azkenerako 22-11 aitzakiarik gabeko garaipena eskuratu du Iker Egigurenek. Lehenengon hartu zaz zazpi tantuna ventajia. Ba, Horixek, sartu du bentaja handixe motza. Aukiz balaue, bueno, beste zozer izango da, lehenengotan, zazpi tantu hartzea, bentaja handixe emotik dira. Bai, eta partidu bikaina jokatu du eta pentsatzen dute gustora egongo dela Iker Egiguren bi anaietan, gazteena badator guregana. Une batetik, bestera gurean izango dugu azpeitiar, gaztea, gustora mutila, lan bikaina egin duelako, eta ia ba zer kontatzen digun. Iker, Gabon eta zorionak. Eskerrik asko. Bueno, 22-11, partido biribila jokatuta, garaipen argia lortu duzu. Bai, hasieran bilo oso ondo hasi gea, da gero hor takada bat egin dut, 8-2 jarri naiz, da alde horrek partidu zehar, gauza asko eman dizkit. Defentsan ondo eta erasoan ere, izan dituzun, ia guztiak, asmatu egin dituzu. Bai, ze beak eman zuen hartzen zuen ataka egite ziten, da batzutan ez naiz enterau egin, baina ahal nun ondona defenditzen nun, beti atento neolako, eta bueno, gero zeuk esan dizun bezala nahiko ondo asmaet tantu bukatzen da gustua. Faben ez da pilotari erraza, honek ere, bueno, arriskua badauka eta erasoan, bueno, dohain onak eta egun ona badauka, bueno, edozein estu hartzeko kapaz da, baina gaurkoan ez diozu aukerarik eman. Ba, bueno, beak indar asko dauka eta esan dizuten bezala aukera ero eskutatzea jutea da tanto egitea da oso peligrosoa pelota baina bueno, neuk, eukieten tanto egite lortu da horri utzi dugu. Bueno, botilleroa ere txarra ez duzu eduki, eh? Profesionaletan, azpitxapeldunena promozio mailan, bada norbait, eh? Bai, pena izen zan galdu zula, baina, bueno, holago botilleroekin hola ibiltze bada pelotan. Bueno, eta aurrera begira ze asmo Olazar txapelketan. Bueno, beti izen da torneo bat importantie, asko gusta izen zatena jolatzie eta beti ilusio handiekin etortzen naiz jolastea eta bueno, a ber, noaino aiatze gean. Bueno, ba, zorionak eta segi aurrera, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Bueno, ba, hautsek, Iker Egigurenen esanak, gustora, nola ez, mutila, Enrique, ba, partidu borobila jokatu duelako. Bai, ona partidua jokatu te irabazi ganera eta partidu ona inge, ba, pozik egoteko motibu dugu. Bueno, ba, esan dugu, lehen, partida kontatu dugu, garaipen argia Iker Egigurenek, 22-11 hartu du mendean, Faben, Ituarte, eta orain, ba, jaialdiko bigarren, partida jokatuko duten lau pilotariak, beroketa ariketak, egiten, hasi dira, kasu honetan, ba, astero legez, binakako txapelketari dagokion, partida izango da, duela bi urteko irabazleak, batetik, Unai, Mata eta Josu Irurita ariko dira, eta bestetik, Josu Olaetxea eta Ekain, Lizeaga. Partida interesgarria benetan, ba, aurki kontatuko dizueguna, baina aurrez, ba, astero egiten dugun, moduan, atzera egin behar dugu denboran, badagoelako zer kontatu Olazar txapelketan, 35, jardunaldi, ekitaldi jokatu dira dagoeneko, aurten da 35. ekitaldia, eta hemen, ba, goi mailako pilotari asko pasa dira, 1998. Urtean gertatu zen, moduan, orduan, lauterdiko finalean, Kaiolako finalean, Ismael Txafe eta Xabier Urberuaga aritu ziren nor baino nor gehiago, gerora, ba, biak ala biak profesional, izandakoak. Gozatu, prestatu dugun bideoarekin. Eta lehendabiziko sakea Ismael Txafek egingo du. Hortxe, Irurtzungoa. Partidua hastear, txaloak bi pilotarientzat. Atera du Txafek. Ezkerrez, erantzun du Urberuagak, Txafe berriro ere. Pilota luze, aztertutakoa ezkerrez ondo erantzun dio Aulestikoak. Txapapera Txafek, zuek ere, afizionatu maila hau jarraitzen duzuenok, badakizue, Ismael Txafe, gauzarik ederrenak eta hutsik nabarmenenak egiteko gai dela. Oraingoan pilota txapapera joan zaio. Nabari, nabari. Hortxe da. Urberuaga, hauxe izango da partidu honetan bere estreineko sakea. Atera du. Oso sake polita, ezkerrez Txafek, erraz erantzun. Ezkerrez berriz ere bizkaitarrak luze jokatu. Zabaletik baztertu Txafek. Ezkerrez hartu beharko du, pilota luze. Barruan justu-justu. Txafe berriro ere. Tejadatxoa bere burua erdi salduz, baina oso motel aritu da Urberuaga. Egiari zor, tejadatxoa uste baino hobea izan da. Txafe, pronto da berriro ere, sake egiteko. Korrikalditxoa egin, bana markagailuan. Txaferen sakeari erantzuna eman dio Urberuagak, luze orain naparrak. Pilota benatan gaiztoa bizkaitarrarentzat gainean da. Baina Txaferen dejada erantzunik gabekoa izan da. Gero eta nabarmenago markagailuan aurretik. Baina hala ere, tanto guztietan lana egin behar izaten du. Defentsa lanean batik bat, Urberuaga ondo ari delako. Ez du bilatzen zirrikitorik tantoa amaitzeko, baina gainontzean pilota ondo mugitzen du, orain ere begira. Nola joan behar izan duen korrika Txafek. Luze Urberuagak barruan izan da. Dejadatxoa bere burua salduz bizkaitarrak, dejadatxoa naparrak eta ez dirudi hori denik eremua bizkaitarrarentzat naparrari jokatzeko. 10 eta 3. Konturatu orduko gauzak zail jartzen ari zaizkio Urberuagari. Txafek luze, barruan justu-justu hau ere. Urberuagak nahiko lan izan du eramatearekin. Orain ezkerrez, pilota ezkerretik ezkerrera. Txafe oso serio jokatzen ari da. Orain dejadatxoa inongo zentzurik gabe, entzun egingo zigun, itxura denez, eta oraingoan benetan gaizki jokatu du, eta ondorioz laugarren tantua Urberuagarentzat, 4 eta 10. Urberuaga markagailuan atzetik da, zerbait pentsatu beharko du. Pilota motelagoa atera du. Baina gauzak aurrekalde horretan ondo egin beharko ditu, tantoa egin nahi badio Txaferi. Txafek gehienetan berak galtzen ditu. Eta kasu honetan ere halaxe gertatu da, pilota kontrakantxara joan zaio. Beraz 5 eta 10 bizkaitarrarentzat berriro ere animo pixka bat hartzeko modua da. Hortxe dituzue epaileak ere, eta hortxe Txafe. Sakea egiten berriro ere. Hori justu gainean hormabikoa, ez da Urberuaga horra iritsiko. Eta horrelaxe lortu du hamaseigarrena Irurtzungo pilotariak. 16 eta 11. Badoa berriro ere. Korrika bizian, azpi-azpitik atera du, hau ere erdi erdira. Lehen horrelaxe lortu du tantua eta berriro ere asmo horrekin. Luze jokatu, ederki eraman du Urberuagak. Txafek zabalean. Orain lanak berarentzat, bere burua saldu ezkero gehienetan gertatzen den bezala. Ezkerrez, aukerakoa Urberuagarentzat. Ez du ordea gozatzen pilota honekin. Txafek ere ezkerrez. Eta txapapera, erabat txapapera Urberuagak, galdu behar ez diren horietakoak partiduak irabazteko, 17 eta 11. Hortxe duzue markagailuak erakusten duena, 17 Txaferentzat, 11 Urberuagarentzat. Atera du Txafek berriz ere, sake gaiztoa, ondo eraman du Urberuagak. Txafe, luze luze. Urberuaga defentsa. Defentsan ondo ari da. Luze orain, ezker horma gehiegi ikutuz, laugarren kuadroko arrastoaren gainean egin du botea pilotak. Bote lasterrean naparrak, ezkerrez hartu behar Urberuagak, asmatu ezinik ari da. Pilota honekin Aulestiko pilotaria. Ia zazpigarren kuadrotik eraman behar izan du. Pilota bizi antzekoa da eta azkenean Chafek kanpora. Chafek luze, atzera korrika egin behar. Bizkaitarrak, txapa gainean justu txapa gainean naparrak ere eta huts. Huts, nabarmen samarra gainera Urberuagak, hortik bere amorrua, tantoa egiteko pilota erabat egokia zuen, baina ez du bere hamalaugarrena lortzerik izan, pilota txapapera joan zaiolako. 21 eta 13. Azken tantoari dagokionez, txaloak Chaferi sakea egiteko orduan, atera du sake gaiztoa eta amaitu da 22 eta 13, garaipena ondo merezitakoa Chaferentzat. Lau eta erdiko Olazar saria Irurtzungo pilotariarentzat. Eta ea, berarekin hitz pare bat egiteko aukerarik izaten dugun. Bueno, bai, oso gustura eta bueno, nire pilota hobeagoa zen eta bueno, gustura bai. Hala ere, nik uste dut Urberuaga kontrario gogorra dela. Gaur 13 tantu bakarrik egin ditu, baina Urberuaga ere pilotaria da eta lau terdiaren barruan ondo aritzen da. Bai, oso ondo mugitzen du pilota eta bueno, lan asko egin behar dut. Modan zaude, Ismael, Diario Vasco Euskal Telebistak antolatutako txapelketa irabazi, hemen ere irabazle, non dabil Ismaelen burua, zer ari zara pentsatzen orain? Bueno, ez dakit, ni partidu denak jokatu behar dut eta bueno, jokatu denak eta egin ni dakidan eta punto. Dena den, afizionatu mailan goi-goian zaude. Bueno, bai, ez dago asko pilotari jokatzeko afizionatuan, baina bueno, pozik. Ederki, Ismael, zorionak eta segi irabazten txapelketak eskerrik asko. Bale, zuei. Gure hanburgesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hanburgesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuhaitz bat. Gabon, berriz ere zuekin Zaldibartik, Olazar txapelketako binakako partida eskaintzeko gertu, esan dugu, duela 2 urteko bikote txapelduna hemen dugula, Unai Matak eta Josu Iruritak osatzen dutena, eta gaurkoan aurkari Josu Olaetxea eta Ekain Lizeaga. Enrique, ze traza hartzen diozu partidari? Nik pentsatzen dut lehenengotatik partidua gogorra jungo dala. Da bai, gero tantu egiten gehiago dila gorrizek eta defentsan be gitxeu galdu. Da horre bisokin ezkero, partidua euron alde ikusten da, apur bat. Bueno, Unai Mata, esan dugu, duela 2 urte txapeldun, iaz azpitxapeldun, beraz, azken urteotan, euenetan klasiko bat bihurtu da, euen askotan etorri da Zaldibarrera. Bai, askotan. Bueno, hortxe, paseioa egin, pilotarien aurkezpena ere bai, eta hortxe, txapa zerura, urdin, beraz, lehen tantoa, lehen sakea barkatu, Josu Olaetxeak eta Ekain Lizeagak egingo dute, pilota aukeratzen ari dira, eta momentu hautxe baliatu gura dut Enrique zuri galdetzeko, Domekan Kaiolako lauterdiko finala jokatuko da, gorengo mailakoa, Bizkaia pilotalekuan Bilbon, Altunak eta Ezkurdia jokatuko dute. Ze, kiniela egin behar dugu, zure porrak, zure kristalezko polak, zer esaten du? Ez da erreza hori, zeinek zer egingo daben jakitie, baina nik baten alde egin bihar izen ezkero, Altunan alde. Bueno, ikusiko dugu, 300 sarrera baino ez dira geratzen, sekulako giroa egongo da Bizkaia pilotalekuan. Bi txapeldun handi eta dudabarik pilotaren festa handi bat bizi izango dugu, laster Zaldibarren urte bukaeran gertatuko den moduan, orduan ere beteka da izango dugulako hementxe Olazar pilotalekuan, baina aurrez, final horiek zeintzuk jokatuko duten erabaki behar da, eta horretarako ari dira eguenero, hemen pilotariak jokatzen, eta bai, hemen Mata eta Iruritaren aldeko apustua garbia da, ondo ezagutzen du katedrak bikote hau, eta kiniela egiterako orduan 78%k gorri egin du apustua eta 22k urdin, beraz, argi dago ez, katedra zer pentsatzen duen, Enrique. Bai, oso zeik egiten die urte bien kanpeo eta zu kanpeo eta a ber, gaur ze egiten dago. Lehengo izetik ez dugu aldiz, eh? Ez, ez. Hemen gaur egin bida. Hori da. Iraganak, estadistikek beheratzeko balio du, baina aurrera egiteko, gauza handirako ez, gauza handirako ez. Hortxe da, lehen sake egiteko gertu Josu Olaetxea, 9:30tik, Iruritak gora, 1-0 urdin. Bueno, eramateko moduko sakea zen, Irurita ematera joan da, eta Bai, erutera bino, ematera junda gehiago, eta hortik erutera guti nahiko da. Nola joan zaio. 1-0, Olaetxearen eta Lizeagaren alde. Hor da Josu Olaetxea. Bai hartu, eta bigarren sakearen bila. Eskuin sotamanoz, ez zaio eskuan ondo sartu. 2-0. Unai Matari, eta 2-0, ez dira gorriak ondo hasi, eh? Bi erregalo horre eusteko modukoa zen, eskuin sotamanoz, Bai. Baina partidu naziri bai hon inota. Behar den moduan berotu barik oraindik edo, sartu barik ondio. Ondino sartu barik jokuen. Bueno, hortxe da, 2-0 aurreratu dira Olaetxea eta Lizeaga, biak ala biak sakez. Errestatzeko modukoak ziren, eramateko modukoak, baina beti ez da posible izaten. Hirugarren sakearen bila Olaetxea, luze, ia erreboteko zulotik ondorain. Irurita, eskuinez Lizeagak, eskuinkada ona, 9tik, Irurita, pilotaren bila Olaetxea, ezker gantxoa indarrean, beste aukera bat, Olaetxearentzat, pasatzen utzi du Matak, Iruritari utzi dio, honek pilota atzeratu, 7:30tik Lizeaga. Irurita dominatzera pasatzeko aukera, pilotakada ona eskuinez, 9an, ondo Lizeaga, eman gainera 9tik, eman eta kendu Irurita, pilota atzeratuz, ezkerra sartu beharko da Lizeaga, botera Mata, Lauan, luze moztu du txokoan, jaso egin du Olaetxeak, pilota atzeratu egin du Matak, zortzitik ezkerrez ondo, Lizeaga, botera Mata, orain atzean kargatuz, bolea sartu da Olaetxea, Iruritarentzat aukera ez du behar den moduan gozatu, boleaz Mata ezker gantxoa, bikaina, Matarena nola joan den pilotaren bila hor ez dio kendu Olaetxeak aukera eman dio Matari eta honek aurrera egin pilotaren bila joan eta ezker gantxo bikain bati esker, lehen tantoa gorrientzat, hau bai tantu polita izan da, 1-2, Arniken nola joan den, pilotaren bila hor Mata igerri egin dio, zer asmo zuen Olaetxeak ez dio pilota kendu eta lehen aukera izan duenean ez du barkatu. Bai, tantu hor baino aurreratik kojatu da, Olaetxea atzera sartu da, ez du derrigorri pelota sartzeko eta gero entregau hitza, eta claro, besteik entregau hitza nien, aprobetxako kasi nuen. 1-2. Olaetxea eta Lizeaga irabazten. Hor da Unai Mata. 10. kuadrotik eskuinez eraman, Lizeagak, Mata botera jarriko da, txokoa luze, ezkerrez sotamanoz, Olaetxea, gero kantxaren erdian, Mata erasora pasatzen ahalegindu da, jokaldia nekeza zen, hor ezkerrarekin, gurutzatzen ahalegindu da, baina ihes egin dio pilotak, 3-1 urdin. Bai, Mata jo dau ezkerrei die frontoin erdizen balego, ero zera, eta claro, bastante zabalera onda, eta handik, zabaleko erretxik hurren. Oso zaila zen Matak egin gura izan duen jokaldia. 3-1, otzantzean, neurketa hasieran gorriak, 2020ko txapeldunak. Bai, bai, oin jogo ez die, Olaetxea oso ondo ikusten da, gogotzut, Hortxe da Josu Olaetxea sakea egiteko gertu, aurkaria non dagoen begiratu eta egin du sakea. 9:30tik eraman Iruritak botera jarriko da Olaetxea, moztu egin du, baina min handirik egin gabe eta orain, lanak urdinentzat ondo Lizeaga, ezker gantxoa ederra orain bai nola markatu duen, nola gurutzatu duen Matak orain bai asmatu du ezker paretean, ezker gantxo bikaina zabalera, 2-3, harmailetako txaloak, Unai Matarentzat. Bai, Mata holan, peloti apur bat nago zurrun itxiz gero, aprobetxetan usa gara. Afezinen mailan da barrez, daunik onena holako zerak okazioak aprobetxetako. Ez du barkatu, ez du barkatu orain, Mendillorriko pilotariak. Hor da, sakea egiteko gertu, 2-3 oraindik ere gorriak galtzen, urdinak irabazten, Mata, ezker paretaren bila, ezkerrez sartuko da Lizeaga. Botera Mata, hor apur bat, barruruntz egin dio pilotak eta azkenean pilota atzeratu egin behar, Lizeagak eskuinez. Iruritarentzat dominatzera pasatzeko aukera ez du behar den moduan gozatu, 6:30tik, Lizeaga, indarrean 7, orain altuera emanez, Irurita, Matak atzeratu, Lizeaga ezkerrez sartuko da, nahiko egin du, botera Mata, lautik, ai ama, ihes egin dio pilotak, ez du gozatu ematera joan da, baina Bai, ematera joan da, bai, kanpora. Bai, ez du behar den moduan, Gozatu gozatu pilotak. eta ihes egin dio pilotak, 4-2. Bueno, ba, tantu bat ona, beste bat okerra ari da jokatzen Mata, tartekatzen ari da, tantu onak eta okerrak. 4-2, Lizeagak ere, ez dakit, eskua oso arraro jartzen du, bai eskuina eta bai ezkerra, Hola, apur bat, kaku moduan, Bai, bai. Behorren posturi dago hori, ez? Bai, da emon itxotza peloti, ja. Bai, bai, sasoia ere ez dauka makala honek, Txuleta batzu jandakoa dau ere. Hor da ba, arrestoan, Irurita. Ekain Lizeaga, ezkerrez, Mata pilotaren bila pasatzen utzi du, Iruritak pilota atzeratu behartu egin du Lizeaga, atzeruz dator, 8:30tik, eraman, aurrera egin du Matak, baina ez du sartzea erabaki Iruritak, atzera Lizeaga, ihes egindakoa, baina barruan, gainera bizi atera da paretetik eta nahikoa lan Matak, ea zer egiten duen Lizeaga gorputz eta arima ematen dio, Ba, ba, emoten da. Ezkerrez, ezin, ezin, pilotaka da bikaina Ekain Lizeagak eta ez bakarrik, eskuarekin eta gorputzarekin, indarra denarekin ematen du, salto txiki bat ere eman du. Peloti, emon itotza gaur, da holan emoten motza, da atzelari domina hau, holatxe ondo ikusten da, eta partidu gogorra ikusiko dugula, ondino. 5-2. Pilotaka ederra izan da ezker paretan 9:30an hor Bai, bai. Jelmonda, frontetxin urten da, eta hola. Meritua Lizeagarena, duda barik. Bai, pelota zu ikusgarri zegoen. 5-2. Hor da, sake egiteko gertu, Josu Olaetxea. Eskuinez, eskuin sotamanoz Mata. Olaetxea pasatzen utzi du, 4:30 Lizeaga. Pelota atzeratu Duran, 8tik, Irurita. Lizeaga, 6tik, altu eraman eta pilota 8ra. Eskuinez Irurita, urdina dominatzen tantu honetan. 6tik, ihes egindakoa Lizeagak, zabaletik, Bildu Iruritak, pasatzen utzi du Olaetxeak, ezkerrez, Lizeaga, botera jarriko da Mata. Eskuinez pilota atzeratu, 8tik, jaso. Lizeagak pasatzen utzi du Matak, dominatzera pasatzeko aukera Iruritak, emateko aukera zuen, ez du behar den moduan gozatu, beste aukera bat, 3:30tik, pilota atzeratu, 9an zain Lizeaga eskuinez, botera orain Mata jarriko da 4:30an, atzean kargatuz orain gorriak, Lizeaga behartuz, Irurita, 6tik, Lizeaga eskuinez, 5:30tik, indarrean, 8tik Irurita. Ea zer egiten duen Lizeagak, 5:30tik, pilota atzeratu Duran, aire sartuko da Mata, ezker gantxoa zabalera, Olaetxea zain, pilota bildu, 6an jarri du, Irurita ezkerrez ondo, Lizeaga ere ezkerrez sartu beharko da, pilotaren bila Mata, ezker gantxoa indarrean, ona da, angelua zabaldu, Olaetxea bikain defentsan, orain pilota atzeratu Iruritak behartu egin du Lizeaga, honek atzera egin arren ezkerrez jaso, meritu handiko defentsa oraingoan Lizeagarena, ia erreboteko zulotik orain, eskuinez, hau ere, berdean jarri du. 5tik Irurita, gorriak dominatzen eta urdina defentsan ondo. Enrique. Bai, oso ondo, Lizeaga oso ondo pelotan. Urdinek, pelotan egiten eta horretik aurrea. Olaetxea boleaz. Irurita nahiko behartuta pilota atzeratu. 7an, hola, Lizeaga. Hor da, 7tik orain Irurita, ezkerrez jarriko da Olaetxea, indarrean ematera joan da angelua zabaldu eta dominatzera pasagura zuen, baina bere ahalegina zuzenean kontrakantxara, 3 eta 5. Ondo joan da, ondo, ba, barru izen baldetze, tireka etxu ingo ban, da ez da, izen pelota erraza, bai, claro, horretako lehenengo barru sartu dira. Bai, gainera ez du aukera handirik izan, dominatzera pasatzeko eta, bueno, ba, izan duen aukera apurrean, ba, ahalegindu da. Eta zuk esandakoa, ez da txarto botatakoa izan, baina Ja. Besteik apuntau. Hori da, Ihes egin dio eta hirugarren tantoa gorrientzat, 3 eta 5. Ba. Bueno. Hor da, Unai Mata. Sake egiteko gertu. Eskuinez, eskuin sotamanoz, gora, gora, horre berria ondo sartu du, baina pilotak ihes egin dio Olaetxeari, 4 eta 5. Hainbeste erregalu ginezkero, partidua irabazti ez da erraza. Bai, hauek, gorriak garrantzia handiko bikotea da, ezta? Gorriek euren, joku egiten dabiz, bai, urdinek ikusten jertzua eta zera, bai, tantu domina egiten dabe, bai, gero ere galdu. Bueno, ba, hortxe da, sakea egiteko gertu. Mata. Eskuinez pilota atzeratu. Ezkerrez sartuko da Lizeaga, ezin eraman, eramateko modukoa zen ba. Bai, Bosna markailua. Hori peloti eramateko moduko zen, bai, ez dago azartauta. Baitaren batean berdinketa lortu dute gorriek. Bosna, lehen, berdinketa markagailuan. Lehen, hainbeste kostata bentaja hartu, orain ez, momentu batetik bestera, bosna. Bueno, ba, hortxe da. Hortxe oten da, aldi partidua ez da izen edo irabazti kosta. Bon, oraindik ere, neurketa hasieran gaude eta ia ba, zer eskaintzen diguten. Mata, sake egiteko gertu. Bolea, Olaetxea, nahi duen egiteko aukera, Matak botera jarriko da. Ezker paretan luze, ezkerrez, jaso egin du Olaetxeak, hortxe da, orain, moztu egin du Iruritak, behartu Olaetxea, Mata botera jarriko da, nahi duen egiteko aukera dauka, bigarren kuadroan, ezkerrez moztu, ondo hor Lizeaga, Iruritak pilota atzeratu, buruz gain, Jaso eskerrez, oso egoera behartuan, txokoan Matak deja da, eraman Olaetxeak moztu Iruritak eta azkenean ezin, ze eraso erakutsi duten gorriek, sekulako defentsa urdinek nola eraman duen ezker paretean pasatako pilota. Lizeagak Olaetxearen defentsa ere bigarren kuadroan bikaina, baina azkenean bikain moztu du Iruritak, 6-5, Enrique. Bai, 6-5, bai, Lizeaga oso ondo, eh? Oso ondo. Pelota zailek eruten, da ona joten du. Bai. Pasatako pilota zen, da ezkerrez nola jaso duen. Bai, orman atzazkalok ez da izan juna. Bai, beldurrik gabe sartu du eskua, mina handi bat hartzeko aukera ere. Bai, eta gorriak aurretik. Bueno, 150 euro eramango ditu irabazleak, Bai, kinielan. Kinielin irabazleak. Sakea egin du Matak. Ezkerrez, Lizeaga, Mata botera, hiru eta erdian. Indarrean moztu du, jaso Olaetxea nahi duena egiteko aukera, Matak dejada egin du, baina igeri egin dio Olaetxea, Matak entregatu, Olaetxeak nahi duena egiteko aukera. Ezkerrez moztu, Irurieta bere lekuan zegoen, orain Olaetxeak ezkerrez nahiko behartuta, nahiko tanto aldrebes ari gara ikusten. Lizeaga, eskuinez bikain pilota atzeratu eta ezker paretean, sartu, ondo Irurieta defentsan, gainera etorri zaio Olaetxeari, behartutako dejada egin behar, gero txokoan utzi du, bikain kubritu du kantxa Iruritak, eskuinez Lizeaga pilota atzeratu, orain, korrika eta defentsan lana beltz egiten gorriak, baina dominatzera pasatzeko aukera izango dute orain, Matak pilota atzean jarri du, Lizeagak jaso, seian Irurieta, emateko modukoa zen, zazpi terditik Lizeaga, botera Mata, Olaetxea pilotaren bila joan da, baina ezin sartu, motz geratu zaio hor, Lizeagari zerbait egin dio pilotak, ez da behar den moduan jarri, 7-5. Na bera behatzetxuen jarri joan da, eta hanka gelditzen, geldio joan ondo, eta ero pulsu hurre kosta. Bost eta hutseko partziala gorriek, Enrique. Badatozela euren onera, ezta? Bai, badatozela. Bueno, ba hortxe. Bi tantuko errenta oraindik ere, gorrientzat, 7-5. Urdina ikusteak ordu gutxia egin duzela frontoien ero galdu egiten da hola ondino gehiago, eta ez dela Ez dela horren bikote seguru oraindik, ez? Ez dela horren bikote seguru. Bueno, hortxe da, sakea egin duena Mata izan da, ezkerrez sartuko da Lizeaga, Mata botera laugarren kuadroan, moztu sotamanoaz bi pareta Olaetxeak, orain ezkerrez indarrean, Mata behartuz, Matak jaso, Olaetxea botera jarriko da, pilota atzeratu, Irurita zazpitik eskuinez, Olaetxea pasatzen utzi du Lizeaga, gainera etorri zaio pilota, ezkerrez, Irurita, Olaetxea botera jarriko da, pilota atzeratu, zazpi eta erdian, Irurita zain, Olaetxea pilotaren bila, ez du asmatu orain txokoan, hala ere Irurita behartu egin du. Lizeaga sei terditik emateko modukoa, baina kanpora ematera joan da gorputz eta arima, dominatzera pasatu gura zuen, Irurita behartu gura zuen, baina ez da ba, pilotaka ona izan Ekain Lizeaga jo duena, eta azkenean, beste tantu bat gorri. Ez dago azartauta, azartau guzti gotxe pasatzen da, gero pelotia bidan modunetik edo ez. Eta Eskapo ditza zabalera. Bai, ematera joan da, hor ikusi du Irurita apur bat aurreratuta zegoela, emateko aukera ona zuen, baldin eta gozatu izan balu. Bai, hor dago Asmatu egin behar, ezta? Asmatu egin behar. Eta atxena eskatu dute, hartu dute urdinek, 6 eta hutseko takada egin dutelako gorriek. Bueno, hortxe, biak ala biak kontzentratuta. Gorriak berriz, elkarrekin berbetan. Patxarosua. Bai. Tranquilo. Eskarmentuak ematen duen lasaitasunarekin hauek ere. Bai. Horrelako partida asko jokatutakoak, ez? Oino partidu luze dugula eta gauzak, tranquiliteko pazientziaz. Bai. Bueno. Ba, hortxe, erantzun benetan ona, pilotazaleak, gaur. Jaialdian eman diona, Enrique. Bai, dago aldiz da. Bai. Etorri egin behar da, eta jente animatu da. Jente gitxitxo egongo dala eta al revés, gehiago. Bai. Bueno, 8:05. Unai Mata eta Josu Irurita 2020ko txapeldunak, Olasar txapelketako txapeldunak. Irabazten ari dira. Pandemia sasoikuek. Bai. Orduan ere pozik garaipenarekin, baina hauek ere seguruenik Harmaian jendea egon da, ba gustura egongo dira. Orduan sarrera gabe. Bai, diferente izango zen, beste era batean. Bai, beste era batera. Orduan bai hotz frontoian, Enrique? Bai. Girori barik, jente barik, Beste ambiente bat. Beste Eurek ambiente bat. ze esaten ben da fronto oso, danetik entzuten zen. 8tik Lizeaga. Irurita, 6tik. Egurrean. 7:30tik Lizeaga. Hor da Irurita. Lizeaga sartu egin zaio apur bat, baina ondo moldatu da. Irurita eskuinez. Lizeaga ere, bai, 7tik. Mata pilotaren bila, ezker gantxoa indarrean, behartu egin du Olaetxea, honek pilota atzeratu. Iruritak ez du behar den moduan gozatu ikututa zetorren pilota eta eustearekin nahikoa ematera joan da, baina ez du lortu. Lizeaga, 6:30. Pilota bikain gozatu orain Iruritak, ezkerrez Lizeaga. Atzelarien arteko lehia, nor baino nor gehiago, tanto honetan. Lizeagak atzetik aurrerako bidea egin du. Eta azkenean gora, ematera joan da, eta esker paretean gora, 9:06. 9:05, barkatu. Enrique, azkenerako 7 eta hutseko partziala, Bai, ja, tantuek, gorritxak egiten barik, urdina galtzen. Bai, ez dute Eitu tantu batzuk gorritxek, baina ez da tantu asko egin. Ez. Ehuntzin itotze eta ehuntzin itotze eta beste galdu. Bai, urdinek ez dute zulorik aurkitzen, da azkenean, eurek egiten dute kale. Bueno, ba, 9:05. Lau tantuko errenta, Matak eta Iruritak. Hor da. Mendillorriko pilotaria, sake egin du. Ezkerrez sartu da Olaetxea. Eskuinez, Irurita, pilota 8:30. Eskuinez, Lizeaga pasatzen utzi du, indarrean orain, Irurita ezker gantxoa, barruan, Matak behartu gainera Olaetxea txokoan, ederra, Unai, ederra, ze tantoa jokatu duen, ezker gantxoa zabalea lehenengo, bikaina horre, zabaleko arrastoa, baina barruan behartu egin du Olaetxea eta honek jaso bai, baina bian utzi dio pilota Matari eta ezkerrez txokoan txapainan hilda utzi du pilota. Benetan tanto bikaina jokatu du Matak. Eleganti ikusten du. Elegante, ederra izan da, estetik hortxe nola utzi duen, Ez da Txokoan ezkerrez, goxo, goxo. Asko egiten ez dabiz, bai, egiten duenak eleganti. Ederra izan da, Bai, txapaineko perfektua. Bai. Neurtua. Egiten dute tanto bi hiru hiru oso eleganti. Bai, Lizeaga bertan zegoen, ondo kubritzen zuen kantxa, baina Ba, ez da, pilotak ez da. aurrean ez zegoen zer eginik. 10:05. Aurretik, gorriak, Mata eta Irurita. Beste tantu bat jokoan, eskuinez Irurita, pilota atzeratu. Ezkerrez, Lizeaga. Mata pilotaren bila ezker gantxoa, bizi hau ere, jaso zabaletik, kontrakantxatik Olaetxeak, Iruritak nahi duena egiteko pilotaka da, erreboteko zuloan hor, botibolea zabal egin du da Lizeaga, baina ez du bere helburua lortu, 11:05 ezker gantxoz behartu lehenengo Olaetxea Matak, gero atzelariari pilota amama utzi dio eta Iruritak ondo gozatu du. Bai, aprobetxo dut, errebotera horien da botibolea sartu da, bai ezin egon. Pareja egiten ari dira, bikote egiten ari dira gorriak. Bai. 11:05. 9 eta hutsiko partziala lortu dute. Matak eta Iruritak. Beste sake bat egiteko gertu. Mata ezkerrez, Lizeaga ezker gantxoa, oraingoan ez, oraingoan kanpoan, bai, pilotaren, boteak ere argi erakutsi digu kanpoan zela. Bueno, ba, 9 eta hutseko partzialaren ostean, tanto urdin, Behar zuten zerbait eta lortu dute 6 eta 11. Bai, Harrikez, neurketa kolore gorria hartuta zegoen, eh? Bai, claro, da gitxi arriskatu, ontxe, ba, fallo bat ematan, bai, ez dago arrisketan gitxi, baina ondo hartzen dituen batzuk arrisketa ditu, eta ostantzi ez da marketan, tantu egiteko aukeraik izten. Bueno, ba, hortxe da, sakea egiteko gertu, Josu Olaetxea, saskira jo dute, gustoko pilota aukeratu eta hortxe berriz ere lehian. Lizeaga eskuinez. Pelota motela eta da, ez da, zetako gure, jo gehiago egiten da, eta domino ingerraz egiten badabe, pelota motela zer egiten. Beraz, zuk uste duzu erabaki okerra hartu dutela. Bai. Barne, txokoan Olaetxeak, Kiger egin dio Iruretak, pilota atzeratu. 9tik, Lizeaga, gora, gora. Ez dakit, dudakoa izan da, baina epaileak ez du zalantza egin. 12 eta 6. 12 eta 6. Epaile leku honi notata, atento ondata. A ber, repetizio emoten da, baina Bai. ni pentsatu goizen izango zala. Bai. Adi zegoen epailea, ez dago dudarik. Pilotan ere asko ibilitakoa da, eta badaki honek zer dagoen frontoian. Eta ihes egin dio Lizeagari, ez dute protesta handirik egin, eh? Hortxe errepikapena. Bakoian izango zen, Enrique. Ezker paretean goian izango zen. 12 eta 6. Hor da Mata, sakea egiteko gertu. Motz geratu zaio, Lizeaga ere, baina ondo moldatu da, txokoan ederra Mata aukera duenean. Ez da barkatzen ari, kalen bat o beste egin du, baina gehienetan asmatzen ari da. Bai, seguru, 13 eta 6. Inspiratuta etorriarekin hortxe, motz geratu zaio Lizeagari, pilotaren bila joan da Mata eta txokoan doi-doi utzi du. Zabalera joan zen Olaetxea, oso atzean zegoen Lizeaga. Da, gatxa zan zukurritzea. Bai, Orduan, atzetik peloti irun da neurrin entre eta ezkerrei de ondo sartzen dan bataz, aurrela zabalera joan behar da atzela gehiago. Bai, zuloa geratzen da eta aprobetxatu egin du. Luzegi orain, Mataren sakea. Beste aukera bat izango du. Hausten ari al da neurketa, Enrique. Bai, Bai, uste traza hori bai. hartzen diozu. Bai. Ze, bale bize arriskeute tantu egiten da zerin, da bai, tantu batzuk ditu apur bat, bueno, arriskeute ez, aukera ona hartute arrisketu geha. Ez da, arrisko igartzen, gorrizek, tantu egiteko eta seguru, beste galdu arte. Lizeaga eskuinez. Irurita hau ere eskuinez bosterritik altu eraman da pilota zazpi erdira eskuinez, Lizeaga ezkerrez. Orain Irurita indarrean Olaetxea, baina erdi erdian utzi dio Matari eskuin sotamano luzea orain txokoan, Olaetxeak dominatzera pasa gura du, tantoaren erritmoa aldatu gura du, partidaren erritmoa aldatu gura du Olaetxeak, baina momentuz ez du lortzen. Lizeagak ondo orain, ezker paretean sartu egin zaio. Iruritari, behartu egin du, baina honek jaso. Botera jarriko da laugarren kuadroan, Olaetxea, indarrean atzera, zazpi eta erditik Irurita. Opari gutxi egiten ditu Iruritak, gutxi. Atzelari segurua, hor da. Lizeaga, seitik. Pilota atzeratuz, zortzi eta erdian Irurita. Pilotaren bila Olaetxea txokoan utzi du, baina ez du gurutzatu. Eskuinez. Lizeaga, Irurita, ea zer egiten duen, Lizeagak, ekainak pilota atzeratu. Ba, bazartu ondo, eh? Ondo, Bai, ondo ari da baztertzen, eh? Lautik, Lizeaga atzeratu, zazpian, Irurita. Lizeaga, bi atzelariak dominatu duran, baina momentuz tanto honetan ez da inor nagusitzen. Ea oraingoan Lizeaga zer egiten duen. Ez du behar den moduan gozatu, hala ere behartu egin du Mata. Olaetxea botera, laugarren kuadroan, pilota atzeratu egin du. Zazpian Irurita, pilota jaso, botera jarriko da Olaetxea. Irurita behartuz, 9tik, jaso, botera Irurita berri, Olatxa, txokoan efektuarekin deja da, igerri egin dio Matak. Orain Lizeagari pilotak estraño bat egin dio. Ezkerrez Olaetxea, tantu gogorra, Enrique. A ber zelan amaitzen dan. Hor da, 7:30. Lizeaga ezkerrez, eraman egin du Matak, lautik, arra pilotaka da Lizeagarena, 10. kuadroan ezkerrez, ezin, bikaina, Ekain Lizeagaren pilotaka da nola gozatu duen, nola joan den gorputz eta arima pilotaren bila eta 10. kuadroan jarri du, ezkerrez ezin eraman Iruritak, 7:13. 7:13. Hori albide joteko eta euro pelota motela dut ez dakit. Olaetxea jokun gehiago sartzeko, ero. Ez duzu ikusten, estrategia hori ez duzu garbi ikusten. Ingerraz irabazi biluztu horrek. Eman dio galanta oraingoan Bai, Lizeagak, bai, eh? Holan emon da pelotiei. Bai, bai. Bueno. Hor da ba, Josu Olaetxea, Unanuko pilotaria, sake egiteko gertu. 7:13. Oraindik ere gorriak nagusi sei tantuko errenta. Urdinak hasi dira, markagailuan aurretik, 3-1, 5-2, baina gero bosna berdin dute, 9 eta hutseko takada lortu dute gorriek eta partidaren kolorea aldatu. Lizeaga eskuinez, 6tik Irurita. Bola sartzeko keinua egin du Olaetxea, baina gero gaizto utzi dio atzelariari, ondo moldatu da Lizeaga. Eskuinez, Irurita orain ezkerrez, ea Lizeagak zer egiten duen aukera ona dauka. Eskuinez pilota atzeratu, eman da gainera. Bizi, 8tik Iruritak, beste aukera bat, Lizeagarentzat. Oraingoan ez du arrimatu. 7tik Irurita. Urdina dominatzen orain, Lizeaga gehiago ematen. Ezkerrez Lizeagak. Bikoteari lagundua zor Mata. Pilota atzean jarri du 7tik eraman Lizeagak Iruritarentzat aukera, moztu egin du txapa gainekoa, bi pareta efektuarekin, Olaetxea zabaletik, zabalera deja da Matak jaso nahikoa egin du Olaetxeak, ezkerrez Iruritak nahi duena egiteko aukera, pilota atzeratu, behartu egingo du Lizeaga honek, jaso egin du, nahiko egin du, gero entregatu ez du asmatu jokaldia amaitzerakoan Matak, eta iritsi egin da Lizeaga, baina lana pilatzen ari zaio, kilometro asko egiten ari da tantu honetan, Lizeaga. Mataren dejada ez da ona izan, kontraerasoan beste dejada bat Olaetxeak hau hobeto botatakoa izan da, eta azkenerako tanto urdin 8:13. Ba, oso tanto ona joka dute urdinek,? Oingoen, egin jabe lana tantu itxeko eta domino egin jabe tantu da. Agindu egin dute lehenengo tantoan eta gero ba, aukera izan dutenean, amaitu eta gorriek atsedena eskatu dute eta lau pilotariak ere nekatuta tantu gogorra izan delako azkena, eh? Pelotan egiten da biz de oingun ondo Olaetxea zuguen dejadi ez moztu eta ondo sartu du. Bai, bai, benetan, meritu handiko tantoa izan da. Bueno, bi eta hutseko partziala, Morga Etxeberria hortxe ikusten dugu. Joan den astean kale egin zuen, baina gaurkoan berriz ere bueltan. Bai, Ormaetxe, bai. Bai, izango zuen konpromisoaren bat, eh? Bai, beti torti ez da izaten da, erraza eta. Bueno. Atseden hartzen pilotariak. Mobilari erreparatuz, gaur egun horrelakoa da, horrelakoak gara, Enrique. Bai, bai, Atseden apur bat dagoenean, mobila eskuetan hartu eta hortxe ibiltzen gara. Mobilei begira. Tiki-taka, tiki-taka, bai, bai. Kultura horixe hartu dugu. Bueno, atseden hartzen, lau pilotariak. Ondo hasi dira urdinak, gero bederatzi eta hutsekoa gorrientzat. Eta azken bi tantoak urdin berriz ere, 8:13. Berriz ere kantxara, lau pilotariak. A ber, tanto batzuk dituen urdinak apur bat partidun sartu, Bai, bai. emozio apur bat emoteko partidu gehiago. Zatzenengo bolan, horre bolari ginagenien gorritxek, ikusten zen partidu alde batera doila. Bai, ze guri nork irabazten dioen da, ez zaigu asko axola, guk ikuskizuna behar dugu eta emozioa. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu Josu Olaetxea. 8-13, urdinak galtzen, bikote urdinak, herriko go urdinez ari dena galtzen. Ondo Arestuen Irurita pilotaren bila, Lizeaga. Pilotaka dago ona, 8tik Irurita. Eskuin sotamanoz, bi pareta egin du Olaetxeak, Igerri egin dio, adi egon da hor Mata. Lizeaga eskuinez, Iruritak bildu. Ezker paretaren bila, bost erditik nahiko egin du oraingoan, Lizeagak, Irurita, seitik, pilota atzeratuz, aire sartu da Olaetxea, ondo atzelariari lagunduz, pilota txar bat kenduz. Ezkerrez orain luze Olaetxeak txokoan utzi du Matak, ezkerrez pilota atzeratu eta Irurita behartu egin du Olaetxeak, zazpitik jaso. Egin du Iruritak, orain eskuinez Lizeagak pilotaka da ona, bederatzitik Irurita, urdina dominatzen tantoa. Txokoan, uste dut txarto utzitako izan dela Olaetxearena, ez duela behar den moduan gozatu, igerri egin dio Matak. Irurita, lautik moztu, Olaetxea ezkerrez, pilota atzeratuz. Irurita seitik. Ezkerrez orain, Lizeaga. Iruritak, sei terdiak, Lizeaga eskuinez. Denetan ematera joaten da Lizeaga, Gorputz eta arima. Hor da Irurita. Ezker paretaren bila, ezker gantxoz, bizi hor Olaetxea, eta apur bat behartuta sartu da Mata. Azken tantoetan gutxiago ari da sartzen jokoan Mata, eta oraingoan ere, Atropella egin du. atropella egin du Olaetxeak eta bederatzigarren tantoa, bederatzi eta hemen hamairu, Enrique. Bai. No, no. Bueno, beste, ba, ja, partidu sartute duz atzera. Apur bat erratxi segitzen dut, partidu sartute duz atzera. Bai, bai. Hautsita zegoelakoan da esnatu egin dira urdinak. Bai, atzera. Rekupero egin je. Hiru tantuko takadatxoa egin dute eta lau tantura jarri dira. Ez daude hauek garaipena oparitzeko prest. Borrokatu egingo dute. Bai, hartu du. Olaetxeak eta hortxe da sakea. Eskuinez sartuko da Irurita, buf, txapa gainea, justu dejada txokoan, Olaetxeak ezkerrez pilota atzeratu Matak. Eskuinez, Lizeaga, zazpitik. Eskuinez, Irurita ezker paretan sartu egin zaio. Orain dominatzen ari dira azken tanto hauetan urdinak. Hor da Lizeaga. Seitik, pilota atzeratu. Ezkerrez, Irurita, eskuinez. Lizeaga. Bost erditik, Lizeaga, sei terdian. Ondo Irurita, seitik, Lizeagak. Seian Irurita. Hor da Lizeaga berriz ere. Atzelariak, lehian orain Olaetxea sartu da. Pilota atzeratuz, zazpitik Irurita, Olaetxea eskuin sotamanoz bi pareta bizia. Jaso egin du Matak, nahiko egin du, ea Lizeagak zer egiten duen. Eskuinez ez du behar den moduan gozatu. Ezker sotamanoz atzeratu pilota Matak, orain pilotaren bila doa. Ezin sartu, ezkerrez, Irurita. Txokoan utzi du Olaetxeak, bi pareta efektuarekin, Matak, zabaletik bildu eta moztu egin du Olaetxeak, nahiko egin du Matak. Oraingoan ere atropellatu egin, duelako pilotak eta azkenerako emateko aukera zuenean. Lizeaga ez da pilotara ondo jarri, ihes egin dio pilotak, 14 eta 9. Etorri intxako gana peloti, ez dut astik emon jarteko eta atropella egin dio pelotiek. Bai, horre atzera pausutxo batzuk egin ditu, ez da behar den moduan jarri, eta horrelakoetan gorputza ere ez da ondo ipintzen jotzerako orduan, eta pilotak ihes egiten du. 14 eta 9, gorriek ere behar zuten, tantoren bat, ez? Urdinak, Bueno, 10 eta 13 izenarren partidu, emozio gehiago. Bai, bai, duda barik. Bueno, 14 eta 9, oraindik ere badagoela hemen zer kontatu, Enrique. Bai, bai, ze holan segitzen bada, oin apur bat, Bistu urdinak. Bai. Azken tantuetan gehiago ari dira jokatzen. Hor da Mata, sakea egiteko gertu Unai. Aire sartuko da Olaetxea, aukera Iruritarentzat, beste sake bat ia-ia. 9:30tik ondo Lizeaga. Irurita, aire sartuko da Olaetxea. Iruritak eskatu egin dio Matari eta pilota atzeratu. Olaetxea eskuinez. Mata ezin sartu eta sartu egin zaio ezker paretean Iruritari, nahiko egin du eramatearekin, botera jarriko da Olaetxea, pilota atzeratu. Irurita berriz ere ezkerrez, jaso Olaetxeak, txokoan luze jokatu du efekto tejadaz, orain, ezkerrez txokoan berriz ere behartu dura, baina Matak igerri egin dio eta pilota atzeratu. Ezker gantxoa orain, Matak, ondo Olaetxea defentsan, Lizeaga. Orain Irurita. Lizeagak seitik. Ezkerrez, ezin Iruritak, lana pilatzen ari al zaio Iruritari. Bai, pelota oso ona orain, Lizeagak, 4:30 bostin jota zazpixen bastartu, emun dator da barrez. Bai. Eta apur bat bete eta akaso Irurita lan asko egiten ari da, baina Ez, ez dakit, ez. Irurita laguntuko du. Bete urdinek euri egingo die, zeure da palizo handixo hartzen da. Bueno, ba hortxe hamargarren tanto urdinentzat. 10-14. Lau tantura gerturatu dira berriz ere urdinak. Arnasa apur bat hartu du, Iruritak. Presarik ez, orain bai, pilota eman dio Josu Olaetxeari eta hau sakea egiteko gertu. Hor da aurrelari nafarra. Eskuinez, zabalera nahita. Ondo utzi dio Iruritak. Lizeaga pilota atzeratuz. 7:30tik, Irurita, ezkerrez, Olaetxea. Irurita, uf, nahiko behartuta, baina jaso, ez du gozatu gero Olaetxeak, botera jarriko da Mata. Eta gaizto jarri dio Lizeagari, ezkerrez eraman. Ezker gantxoa Matak zabaletik, efektuarekin deja da Olaetxeak, baina entregatu egin du eta gero Matak nahi duena egiteko aukera zuen hor, kantxaren erdi-erdian. Botera luze jokatu du zabalean, engainatu egin du Olaetxea, 15-10. 15-10, be, Olaetxea berak erregalo du, Bai, tanto, horre. bai. Zer egin gura zuen hor? Hor, zer egiten ahalegindu da? Nik ez dakit, hor hamabixek efektu askoten da sartau ez edo ze egiteko intentzio eduki da, be peloti da, entregatu itxi du, kuadro bizek. Da, claro, gero beste handik aukeri galduz. Bueno, 15-10, gogoratu, 5-2 aurreratu diela urdinak, gerora bederatzi eta hutseko partziala gorriek, horri eskerrak, 11-5 aurreratu dira, gero 13-9 gerturatu dira, lau tantura gerturatu dira urdinak, baina une honetan 15-10 gorriak aurretik. Ba, Lizeaga aspaldiko partidu igon dena jokatzen ikusten dut, eh? Bueno. Ematen eta gutxi galtzen gaur. Bai. Ekain, ezkerrez, Bai. orain ezin, horre behebetik etorri zaio pelota, berari ez dakit oso ondo jarri den. Nik 16-10. behintzat bere, pisua, ja hartzen hasi dela. Gasolina amaitu, buru bat. Gorputz eta arima ematen dio gainera pelotari, eh? Bai, Dena bai, ematen du, bai. Begiak itxi eta eman egiten dio, eh? Bai, hori pagau egiten da luze Bai, bai. Bueno. 16-10. Berriz ere, sei tantuko errentak gorrientzat, errenta polita da. Bai. Mata, sakea egiteko gertu. Lizeaga bederatzitik ezkerrez ondo errestoan, Mata pilotaren bila doa, ez pasatzen utzi du, Irurita. Atzeratu eta baztertu eskuinez sartu dala ere Lizeaga. Ezkerrez Irurita, lau eta erdian, pilota atzeratuz. Lizeaga zazpitik. Irurita. Eta atzeratu, zazpian berriz ere zain Lizeaga. Eta Irurita berriz ere. Botera jarriko da Lizeaga, Irurita, eskuinez. Sei eta erdian. Ondo Lizeaga Eskerpaeta sartu zaio Iruritari, ezker gantxoa Olaetxeak. Beste ahalegin bat, txapa gaineko bikaina, zain zegoen hala ere Mata, pilota atzeratu egin du, ea zer egiten duen orain Lizeagak, ihes egin dio pilotak. Hala ere barruan da, botera Matak atzeratu, sei eta erdian Lizeaga, Mata pilotaren bila, txokoan utzi du, hilda, igeri egin dio Olaetxeak bikain, pilota atzeratu, bolea sartuko da Irurita, orain Lizeagarentzat aukera lautik, pilota atzeratu, eman dio, erreboteko zulotik, eraman Iruritak, ezkerrez gero, ezin Olaetxeak, baliatu, ezkerrez, Matak atzeratu, ze pilotaka da Lizeagak eta nola eraman duen, erreboteko zulotik, Iruritak. Bai, goiti bueltan hartuta. Hor da Mata txokoan luze ezkerrez. Olaetxeak ezkerrez, atzeratu Irurita. Sei eta erdira. Lizeaga ihes egindakoa zabaletik moztu Matak ezkerrez, Olaetxeak entregatu nahi duena egiteko aukera. Ezkerrez jarri da bi pareta. Ezkerrez Mata, gero txokoan luze jokatu du. Olaetxeak eraman Iruritak ezkerrez gainean da. Bi pareta entregatu Olaetxeak txokoan deja da Matak ezin eraman izan du bikote urdina tanto amaitzeko. Aukera bai. Aukera paregabea izan du egin izan du tantoa bikote urdinak eta azkenean gorri. Entregatu itzan peloti, Olaetxeak, Matai neurrin. Tantu illa amaitzeko dekena, berak entregatu, Bai, entrega egin du eta aurrez, ze defentsa erakutsi duen Iruritak, Bai, bai, txalo hauek lau pilotarientzat dira eta hortxe ikusten dugu, ezker paretean, burumakur, Olaetxea, sekulako aukera galdu delako tanto amaitzeko, eta berak ere badaki, hori ez dauka inork esan beharrik. Enrique, eta partida nola dagoen ikusita, aukera horiek aprobetxatu egin behar dira, ez dago besterik. Ofizio falta dago Olaetxeak honen, oh, modo ofizio ikasi behar. Gorritxek, ofizio gehiago dugu. Eta hori gauza handia da. Hoxe, ofizio horrek galdu zeitie pelotia. Momentu bakoitzean zer egin behar den jakitea, 17 eta 10. Kantxari itsatsi eta lehian jarraitu, borrokatzen jarraitu. Hor da, sakea egiteko gertu, Mata. Aire sartuko da Olaetxea. Irurita moztu txokoan, gaizto jarri dio Olaetxeari, honek jaso, ea zer egiten duen Matak ezker hantxoa, Zabaletik ezin, zain zegoen, ondo, ondo joan da Zabalera. Bai, je kolokauta ondo, bai, nik pentsatu eta zenien, euro igertakela kantza zeinuek gehiago, gorrixe bino. Bueno, 18 eta 10. Berriz ere, zortzi tantuko errenta. Bai, ja, saso txarrin. Bai. Ba, errenta txarra haua, nekia. Hori da. Ja, Nekia. indarra Indarra gastatzen, gastatzen. Bai, gastatzen. Bueno, orain arteko alderik handiena, ze nik esan dute berriz ere zortzi tantuko errenta, baina ez, 13 eta, bai, 13 eta, ez, 12 eta 5 egon dira gorriak aurretik, zazpi tantuko abantaila izan dute, baina inoiz ez zortzikoa, eta oraintxe zortzikoa, momentu honean, ez dago momentu txarrik zortzi tantuko errenta izateko, eta hortxe ari dira. Bueno, gazteak ere bai frontoian, Nagusiak bakarrik ez, gazteak ere bai, etortzen direla. Bai, gazteak etortzen dira. Bueno, 18 eta 10, Enrique. Bai, ahalegin egiten dabiltz, urdinei be, gehiago ezin eskatu, bai, ezin. Ezin danean, ezin da, ez da, besterik, ez da. Bueno, ba, hortxe. Xerita, atxeen hartzen, urdinak, gorriak oraintxe, berriz ere aldaelatik bueltan. Ez dute, ez batzuk ez besteak asko berba egiten, Orain gorriak bai, apurtxoa gehiago, Mata ari da hor aginte magia eramaten, bueno. Baina urdinak, apur bat burumakur eta Ba, kantsauta, nekatuta. Bai, barriketarako gogo gutxi. Bueno, eske tanto asko galdu behin ja beta. Hainbeste tanto galduz gero, partidu aurrera erutie oso zaila da. Oso zaila. Bueno. Hortxe dira, lau protagonistak berriz ere kantxan. Ordu asko dela pelotan, pelota urtetako. Hori da. Noiz ikusten da hor. Edozein kiroletan ibili esan, nabaritu egiten da, ikusi egiten da hori. Bai, ordu asko egin bida hor, aurrera segitzen. Mata sakera. Bizi, baina eskuinen sartzeko moduko Lizeagarentzat, ondo utzi dio. Ea Matak zer egiten duen, ezker gantxoa, ez du behar den moduan gurutzatu, ondo. Zabaletik, pilota atzeratu Solaetxea, eskuinez, Irurita, seitik Lizeaga. Zazpian, Irurita. Lizeagak eskuinez, pilotaka da ona. Eskuinez sartuko da. Irurita bera. Lizeaga. Hortxe dira bi atzelariak, nor baino nor gehiago. Ea nork erakusten dion bizkarra besteari. Ezkerrez. Eraman Iruritak. Olaetxeak atzelariari utzi, orain Mata botera jarriko da bosgarren kuadrotik. Pilota atzean jarri du, zazpitik ezkerrez, Lizeaga pilotaren bila, Mata txokoan utzi du, txapa gainekoa igerri egin dio Olaetxeak bi pareta efektuarekin Mata jaso bere burua lurra botata, bolea indarrean, Olaetxeak ondo kubritu du hor kantxa Iruritak, gero Lizeaga pilota atzeratu. Zortzitik ezkerrez, jaso, Olaetxeak nahi duena egiteko aukera, txokoan luze, igerri egin dio Matak, ezkerrez, bildu Lizeagak orain, pilota atzeratu, ea zer egiten duen Iruritak, zortzitik ezkerrez, jaso. Botera jarriko da. Lizeaga zabalera, horrek gaiztoak izaten dira ondo, utzi dio Iruritak, orain, Olaetxea erasora pasatzeko aukera, boleaka da bikaina, ezin, bai. Bai indarrez eta baita norabidez ere gaizto jarri du, ezin ezer egin Matak, 11-18. 11-18. Tanto ona jokatu dute urdinek. Ez, ixteko ez da urdina partidua. Ez. No, ahalegin dana egin da, hori gauza ederra da, Bai. Nahiz de tanteu handixo eta behintzat ahalegin egin je, jun etxera. Bai. Daukatena eman. Saskira joan, aukera dutenean, zerbait aldatzeko aukera ikusi. Bueno, jokatu azken finean, jokatu. Hortxe dira, pilotak probatzen, saskiko pilotak probatzen. Aukeratu dute, gustoko pilota. Lehen esan duzu, zure ustez kontrako estrategia baliatu dutela. Hala, baina zer da. Hori da, ze pilota klase aukeratzen dute. Oin beti ez da beta. Ez. Baina barrizeko dago, pelota gitxia ibili. Bueno, hortxe dira. Gorriak pilota probatzen. Irurita. Serio ari da jokatzen, eh? Bueno, bikote gorria serio ari da jokatzen. Bai, bikote gorriak erregalo ze ez da egiten. Fidagarria da, bikote fidagarria da, ezta? Bai. Ize beti ondi holan, bigote zeren batzuk oso ona di na afezineuetan. Goine 40 urte eta gote zein da afezineu gehinek partidu asko jokatzen da, eta asko jokatzen den parejan. Eta hau da euretako bat gaur egun, ezta? Bai, hau da euretako bat gaur egun. Bueno, hortxe da, tantoa jokoan, ezkerrez, luze, txokoan, Olaetxeak orain Elizaga, ezkerrez pilota atzeratu zabaletik. Jaso egin du eta ezker paretean baztertu gainera Iruritak, orain, zer, utzi egin dio Matak Iruritari honek eskuinez. Aire Olaetxea, berriz ere Irurita, eskuinez. Han. Lizeagak, gora, gora. Ihes egin dio pilotak, 19-11. Oparitxoa. Bai, oparitxoa. Hain beste bat gehiago. Ematera joan bai, baina ihes egin dio pilotak eta goiko koltxoira. Gorago ez dago gauza handirik. Teilatua. Enrique. Oso gora joan zaio pilota, Leizeagari. Oin goraz pelotia segitzen da besti, ba, uste dut jak itxuria. <laughs> Hori ere gertatzen da. Norberak aurkariari min emateko aukeratu pilota bat eta aurkariak gustora geratu pilota horrekin. Bueno, ba, hortxe da. Sakea egiteko gertu. Unai Mata. Usai. Luzeegi, beste aukera bat, bigarren pasa. Neurketa honetan, Matak egiten duena. Bueno, beste aukera bat izango du. 19-11, gorriak irabazten, 2020ko bikote irabazten. Matak eta Iruritak osatzen dutena. Eta aurten ere hortxe egongo dira, ez? Txapelaren lehian egongo dira, edo? Bai, bai. Oin semifinala jokatu dira, bai. Hor da. Luze jokatuko du. Iruritak eskuinez. Ondo. Lizeaga ezkerrez pilota atzeratu Iruritak. Zortzitik. Lizeaga Irurita. Ihes egindako Olaetxea botera jarriko da. Ezkerrez pilota atzeratu, zazpitik Iruritak. Jaso, ezkerrez Lizeaga. Botera, Mata. Ihes egin dio pilotak. Eskuinez atzeratu egin du Olaetxeak, ezkerrez, zer egin du Iruritak. Hor da Lizeaga, aukera du eta pilota ondo atzeratu du. Sartu egin zaio ezker paretean Iruritari, baina ondo moldatu da, partida serioa ari da jokatzen Irurita. Ihes egindakoa Lizeagak, belauniko baina jaso, Mata, deja da, arra, Olaetxearen oraingoa bai. Ase, dejada zabalean, txapagaineko bikaina, ezin ezer egin, Matak, 12-19. Da, iniko izan da, hutsa ezin ikusten Ba, ez, ez, botatako izan da. Botatako izan da. Ederra, hor nola behartuta Lizeagaren pilotakaren aurrean, Mata, eta gero hiru terditik berriz ere kontrapausoan harrapautu du, eta txapela kentzeko moduko tantoa egin du Josu Olaetxeak. Ederra tantoa. Ederra tantoa egin du. Bueno. Sakea egiteko gertu. Josu Olaetxea azken tantu bikaina hau egin duen pilotaria. Nafarra, Unganukoa. Hor da, luze jokatu du. Ezkerrez bikain, Irurita txokoan, Olaetxea, iher egin dio Matak. Txokoan kontraerasoa Matak, ondo Olaetxea defentsan, eskuina ez Irurita. Ezkerrez sartu beharko da Olaetxea, nahikoa egin du. Botera jarriko da Mata, pilota atzeratuz. Lizeaga behartu Uran, ezkerrez Lizeaga zortzitik. Mata pilotaren bila doa, ezker gantxoa, arra, jaso egin du Olaetxeak txokoan, hartuta pilota atzeratu, boleaz, Lizeaga botera, Mata pilota atzeratu, atzelari lanetan, Olaetxea eraman egin du boleaz, gero bote okerra eman dio, egin dio Matari, orain aukera Iruritarentzat ez du behar den moduan gozatu, baina ikututa dator pilota, hala ere ondo utzi dio Lizeagak ezker gantxoa Matak oraingoan indar gutxirekin egindakoa kontraerasoan, deja da txokoan, Olaetxeak ondo defentsan Mata, Irurita orain, zazpitik, eskuinez, pilotaren bila nor doa baina horrez, azkenean botera jarriko da Lizeaga, eskuinez, Irurita, berriz ere keinu egin du Olaetxeak atzelariari uzteko, ezkerrez, Irurita, ezker paretan sartu egin zaio Lizeagari, nahi duena egiteko aukera dauka Ondo, Matak, bai, bai, bikain Lizeaga, hor dejada egin du, Matak eta nola kubritu duen kantxa Lizeagak, hau ere ihes egindako, baina gainean da ezkerrez, Olaetxea, orain ezer, ez du asmatu gurutzatzerako orduan, Matak bi pareta efektuarekin ezkerrez Olaetxeak ondo jaso du Matak, pilota atzeratu Lizeagak, hau da tikitaka ikusten ari garena, benetan tanto eroa, eta azkenerako bat eta erdian ezkerrez sartzen ahalegindu da Olaetxea, ezker gantxoa baliatu gura zuen hor tanto amaitzeko, baina bere ahalegina beheko koltxoira, 32. Zer egiten daen defensiek, eh? Bai. Eure bere ondo defenditzen di, baina bestiek ez da galtzen da. Ez da galtzen da azkenien urdina galdu. Bat, gehiago eskatzen dute, beste bat jotzera behartzen zaituzte, eta azkenean Azkenean. A punto. Hori da. 32, Enrique. Bueno. Azkenerako aldetxoarekin. Bai, azkeneko aldetxoarekin. Ba, pelota mina, eh? Bai. Ordu eta bat inguru eize. Bai, 57 minutu neurketa hasi denetik. Bai, 57. Ez, lanerako etorri dira, hori argi dago. Ja, deskantzu gitxi ja. Hortxe daba, sakea egiteko gertu. Unai Mata. Sakea da, ezkerrez, bildu, Lizaga nahiko egin du, Matak zabalean deja da, Igerri egin dio Olaetxeak biken defentsan. Iruritak pilota atzeratu, eskuiz sotamanoz. Sartu da Olaetxea, ondo bildu du Matak, ezkerrez nork atzeratuko du pilota, ezkerrez Elizeagak. Irurita orain, eskuinez, eraman pilotaren bila doa. Mata engainatu egin du hor. Ez dakit zer egin nahi zuen Olaetxeak edo nekearen ondorioa izan da, baina ia mugitu ere ez da egin, oso berandu erreakzionatu du. Ezker gantxoa Matarena, 21-12. Aurrera ize kolokatu da eta gero luze jotzanin ezkerra die mobidu zen. Bueno, ba hortxe neurketa borobiltzetik gertu bikote gorria 2020ko txapeldunak. Aurten ere lehiakor, bueno, Mata bera, egungo azpitxapelduna da, ez zuen Iruritarekin, jokatu, joan den, urtean Aizpurukin aritu zen, azpitxapeldun izateko, eta hortxe da, azken tantoa, o azken sakea egiteko gertu, azken tantoa izan daitekeena, jokoan, hortxe da sakea Matak, ezkerrez jaso Lizeagak botera jarriko da, bosgarren kuadroan, Irurita, pilota atzeratu eskuinez. Lizeaga ondo gozatu du oraingoan. Zazpitik, Irurita. Lizeaga bostean, pilota atzeratu Uran ematen. Zazpitik Irurita ezkerrez, atzeratu Olaetxeak, pilotaka da ona. Zortzitik, Irurita pilotaren bila Olaetxea pasatzen utzi du, motz geratu zaio Lizeagari, hala ere ondo moldatu da. Ezkerrez, Irurita pilota zazpian jarri du. Jaso Lizeagak, Mata bizi, jo du pilota, ezkerrez eraman, Lizeagak, ezker gantxoa Matarena, jaso egin du eta nahikoa egin du Olaetxea, baina gero txapela kentzeko moduko deja da lehenengo ezker gantxoa zabalera, Olaetxeak jaso, baina gero efektuarekin, deja da. Egin du Matak neurketa amaitzeko azkenerako ordubeteko neurketan garaipena eskuratu dute Unai Matak eta Josu Iruritak, 22-12, 5-2 aurreratu dira urdinak, 5-2 aurreratu dira Olaetxea eta Lizeaga Enrique, baina gerora bederatzi eta hutseko partziala lortu dute gorriek, 12-6 aurreratu dira eta hortik aurrera nagusi, 14-9, 17-10 eta azkenerako 22-12. Nagusi izan dira gorriak. Bai. Bueno, esperantzi beuki dugu, publiko epez, 38, 22 incendiak, kinelien, tanto por ciento, Da, hainbesteko gorabeheri ikusi ezkero, bueno, ba, partidu, holan urten dugu. Ez da izen, estrainuko ez da izen. Ba, une batetik bestera, gurekin, izango dugu protagonistetako bat, Gerriko gorriz saritu den Unai Mata, 2020an txapeldun, 2021ean azpitxapeldun, eta aurten ere gerra emateko gertu Unai, Gabon eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, 5-2 aurreratu dira aurkariak, baina gerora bederatzi eta hutseko partziala lortu duzue, eta, bueno, azken finean, garaipen eroso xamarra lortu duzue. Bueno, bai, esan duzun bezala, hasieran kostatu zaigu sartzea, ez? Beraiek, erritmoa jartzen zuten, eta gu ezin sartu. Eta gero, bueno, hor, bosna berdindu dugu, eta pixkanaka, pixkanaka sartu gara partiduan. Baina, bueno, partidu erreza ez, nahiko gogorra izan dela uste dut, Tantoak oso pilotatuak ziren, eta, ostra, kostatu zaigu partidua aurrera ateratzea, bai. Bai, ordubeteko lehia izan da, eta egia da, abantailak markagailuan, erosoak izan, dituzuela, batez ere, bigarren zatian, hor bederatzi eta hutsekoaren, ostean, baina lan egin behar izan da, Bai, aurretik egin doazen, baina, ostia, tantoak gogorrak ziren, Pilotak asko gelditu dira, eta pilotak gelditzeko tanto egiteko, ba, komeriak genituen, eta hor aurren, sufritu dugu, tantu gogorrak izan dira, baina bueno, zorionez lortu dugu partida aurrera ateratzea. Bueno, 2020an, txapela jantzi zenuten, 2021ean iaz, azpitxapeldun izan ziren, ostegunetan askotan etortzen zara urtean zehar, Zaldibar aldera. Bai, ba, txapelketa, ba, gustuko daukat, bai. Ostegunean jokatzea, bai, izan duzun bezala, ba, txapeldun, azpitxapeldun, ea aurten ere finalean gauden, seinale ona izango da, ba. Bueno, Unai, eta bukatze aldera 2020an txapeldun bai, baina pandemia baten erdian eta armaiak hutsik zirela, pentsatzen dut pilotari batentzat irabaztea, bueno, ba, gauza garrantzitsua dela, baina jende harmailetan ikustea, ba, horren parekoa izan behar dela, ez? Bai, oso arraroa izan zen guztiontzat, ez? Hona etorri telebista eta harmailetara begiratu eta bakarrik gurasoak. Harmail guztiak hutsik eta uste esaten genuen hau zer da. Baina bueno, ja pandemia pasa da, zorionez ba, harmailak ikusi dugunez jende asko etorri da frontoira, espero dut disfrutatu izatea eta bueno, horrela jarraitzea. Disfrutatu dugu, duda barik, zorionak eta segi lanean. Bai, eskerrik asko zuei. Bueno, ba, hauexek, aurrelari nafarraren, esanak, gustora, nola ez, ba, gustora egon, gaur egin duten, lanarekin eta erakutsi duten, Enrique, ba, bikote lehiakorra direla eta hauekin, kontatu egin behar, dela. Lehenengo partidan Egiguren, gustatu zaigu, bigarrenean, Matak eta Iruritak erakutsi dute, ba, hautagaiak direla, ez? Bai, espero gendun moduen, are egin jabe, euren partidu egin jabe. Da, Gorritxek, kontra gogor jotze bai, claro, galdu zelan egiten daben, gehiago, urdinen, failu geurek apuntetan eta, baten failu eta beste egiten dituen, tantuekin, ba, partidu irabazi. Bueno, eta apurka apurka, ba, txapelketa irabazteko hautagaiak ere dagoeneko, ba, kantxan ikusten, ditugula, eta horrek, bueno, ba, interesa areagotu egiten du, maila igo egiten du, eta harmailetan ere giro gehiago ikusten, dugu, bueno, ba, horrek esan gura du, ja, txapelketa ere indarra hartzen ari dela. Ba, bai, gero be, jente asko da, harmailetan, gero be, gero eta gora, lehengo astien be, iso niban, zerrak, eta gaur gehiago ondo nino. Bueno, pilota zale, ba, gure partetik, besterik ez, gaurkoan ere gozatu dugu, pilota ikuskizun, eder bat ikusi dugu, afizionatu mailan, zer ikusi badagoela, ba, baieztatu dugu gaurkoan ere, eta datorren astean, ba, berriz hemen izango gara, ba, afizionatu mailako pilota zuei eskaintzeko. Bien bitartean, gozatu eta datorren astera arte. Gabon! Gabon!